Etorkizun araikizekin antzekotasuna, nolabaiteko antzekotasuna daukaten esperientzia asko ez daude munduan, baina Europa iparralderantz begiratzen badugu, ba, bi aurkitu dugu, eta onera ekarri ditugu Donostiara gaur esperientzia horietatik ikasteko. Eta ongi etorria, emango diogu Norvegiatik etorri zaigun gonbidatuari, hain zuzen ere, berak lan egiten du, zera, berrikuntza proiektu batean, gobernantza kolektiboko proiektu batean, hainbat udal elkarlanean ari dira etorkizuneko erronkei ba, erantzuna ematen saiatzen behintzat. Henrik Finsrud, ongi etorri eszenatokira. Welcome. Thank you. Well, you have been working in Norway in your experience for how long? How long I've been working, or yes, in cooperating governance projects. Innovation in public sector became an important agenda. Kooperatiboan, kolaboratiboan, zenbat urte egon zera. Bueno, gobernantza gai garrantzitsu bihurtu zen guretzat 2007 urtean. Hasiera oso oinarrizkoa izan genuen, baina gaur egun gure lehentasunetatik garrantzitsuena da gure erakundean. Gaur goizean hitz egiten egon gara eta komentatu didazu, bueno, ba, egia izan behar duela. Herritarrek behin bakarrik erantzungo dute eta beraz politikariek entzun egin behar dute. Guk esan diezaiekegu hiritarrei bai parte hartu behar duzue, baina gero esaten badiegu gonbidapen hau ez dela erreala, marketing ariketa bat dela, harreman publikoen ariketa puru bat dela. Eta haiei aurkeztutako gaiak ez badira, benetan irekita dauden gaiak parte hartzeko, bardun hiritarriek galdu egingo ditugu, ez dira bueltatuko. Beraz, kontuz ibili behar gera. Eta egiten badugu, ondo egin behar dugu, benetan egin behar dugu. Beno, baliteke zuek zera pentsatzea. Bueno, nik nire presentazioa egin aurretik ez dut ikusi aldun nagusiaren presentazioa, baino badakit enfoke bat ikuspuntu bat partekatzen dugula. Niretzat benetan ohorea da gaur hemen egotea berrikuntzari buruz hitz egiteko, sektore publikoaren berrikuntzari buruz. Eta horrek nola lagundu gaitzaken etorkizunei aurre egiten. Erronka horiek antzekoak dira mundu guztian. Eta benetan ohore bat da hiritarren parte hartzeari buruz hitz egitera etortzea onera. Bueno, niretzako parte hartzea benetan oinarrizkoa da berrikuntzan. Orain arte gauza asko ikusi ditut, eta nik zera esan nahiko nuke. Guk Norvegian hemen egiten duzuen gauza antzekoak egiten ari gara. Ni ikertzaile izana naiz, hainbat urteetan zehar. Eta aspaldi ikasi nuen aspaldi entzun nuen Jose Maria Arizmendiarretari buruz eta Mondragon kooperatibari buruz. Hemen kooperatiba eta parte hartze kultura handia duzue eta hainbat balore garrantzitsu partekatzen ditugu. Horregatik uste dut harreman horretan sakondu egin behar dugula. Beno, nire abia puntua eta nire lana zein da, ba, berrikuntza gaitasunak sortzea Norvegiako eskualdeetan. Gaur, gure esperientzia batzuei buruz hitz egingo dugu eta nola lortzen dugun horiek errealitate bihurtzea Norvegian. Nik ez azkat erantzun guztiak, baina uste dut galdera batzuk partekatzen ditugula. Gaur, aspirazio eta esperientzia batzuk dakartzat zuekin partekatzeko. Norvegiako gizartearen oinarria zein da? Eredu nordikoa. Bereziki, ba, distantzia batetik ikusten badugu. Baino zehaztago ikusten badugu, ba, iparraldeko herrialden artean desberdintasunak badaude. Hau da, ez dago eredu nordiko bakarra, baizik eta eredu nordiko batzuk badaude, pluralean.
Hala ere, simplifikatzeko nik gaur Norvegiako ereduari buruz hitz egingo dut. Eta guk ditugun erronkei buruz, eta zer egiten ari garen horiei aurre egiteko. Ondoren kolaborazioari buruz ere hitz egingo dut, zein garrantzitsua den maila lokalean. Gure bisioa, gure ikuspuntua, oraindikan ez dago erabat zehaztuta, baina zer nahi dugu sektore publiko independente bat eraiki eta berritzailea. Oraindik gaur egun interferentzia batzuk daude gobernu zentralaren partetik eta beraz oraindik ez gara erabat independente, baina hortan lanean ari gara eta berritzaile izan nahi dugu. Gure estrategiak helburu horiek lortu nahi ditu. Guk berrikuntza nahi dugu, berritzaile izan nahi dugu, berritu nahi dugu eta aldi berean hobetu. Norvegia herrialde txikia da eta pixkatarraroa ere hor dago Europako ipar mendebaldean zortea izan dugu gauza batzuetan, baino erabaki on batzuk ere hartu ditugu. Herrialde nahiko berria gara, 1905ean independizatu ginen. Lehen Europako herrialde behartxunetarikoak ginen, baino gaur egun BPGA per capita oso altua dugu. Per capita BPG altuenetarikoa dugu Europan, ez baditugu Liechtenstein, Luxemburgo eta beste batzuk kontuan hartzen. Eta zergaetik dugu hain altua? Bueno, ba, petroleogatik eta gasaren gatik. Leno, bueno, iraganean oso erabilgarri izan, baino egia esan petroloaren gandik eta gasaren gandik pixkat independizatu behar gara. Gu ez gara Europar batasunaren parte, baina haren aurrekontuan parte hartzen dugu, hori bai. Eta batasuneko araudiak eta legeak betetzen ditugu, baino erabakiak hartzeko estrukturan ez dugu parte hartzen. Beraz, herrialde apur bat arraroa gara. Herrialde luzea gara, Italia baino handiagoa den herrialde gara, Portugal baino hiru aldiz handiago gara, Espainia baino txikiagoa, hori bai. Baino 5,2 biztanle, bilioi biztanle bakarrik gara. Zorionez, ez gaude denak modu berdintxoan banatuta, zen bestela denak oso bakarti, modu bakartian biziko ginen. Konzentratua gaude gune batzuetan. Hor ikusten duzue, txuri den tokian, 10 pertsona baino gutxiago bizi dira kilometro karratuko. Ondoren urdina dugun zona hori dugu, bertan bizi da bizi dira biztanleriaren gehiengoa. 19 kondado ditugu, 400 herri baino gehiago. Milioi erdi enplegatu publiko ditugu eta 12.000 pertsona udaletan lan egiten dutenak, funtzionarioak tokiko gobernuan. Orduan, zein da galdera? Zergaitik begiratu behar dugu herrialde nordikoei? Arrazoi bat honako hau da. Iparraldeko herrialdek, herrialde nordikoek, posizionamendu ona dute munduko rankinetan. Lehenengo 10 herrialdeetan egon ohi dira ranking guztietan. Adibidez, 2016ko munduko zoriontasun indizean bertan gaude lehenengo 10 artean. Eta zer da zoriontasuna? Bat, hiru faktore hartu behar dira hori ulertzeko: osasuna, memoria txarra eta inteligentzia maila erdibidekoa. Ez dakit hori, bueno, agian ez du zentzu asko, ez dakit horrek zure zoriontasun maila errealarekin zerikusia duen edo ez, baina, bueno, hori guztiak gizartearen kalitatearekin du zerikusia. Gure kasuan, gure gizartean, konfiantza maila ona dugu, gure arteko konfiantza. Sare sozial garrantzitsuare dugu, zailtasunak ditugunean, badaukagu norbait. Eta gure politikoaz fidatzen gara. Gure erabakiak hartzeko ere askatasuna dugu. Eskuztabalak ere bagara, gure artean zaintzen gara. Bizitza esperantza ona dugu eta gobernantza ona ere bai.
eta faktore guzti horiek onuren arabera, ba, klabe dira, gako dira gizarte zoriontsu bat lortzeko. Eta beraz, bueno, horrek kuriositatea sortu beharko luke gure artean. Bernie Sandersek kuriositate hori ere partekatzen du, duela gutxi esan zuen bueno, Estatu Batuak eta Eskandinavia oso oso desberdinak dira. Zoriontasunaren beste alderdi bat hau betekotasuna edo satisfakzioarekin duku du zerikusia eta Euskal Herria eta Noruega kasu hortan antzeko mailan daude, baita beste herrialde batzuk Suiza, baita Holanda eta Dinamarka. Beraz, gauzak ondo dazkigu alderdi honetan. Baina nire ustez gauzak ondo egiten ari diren herrialdeak, adibidez Euskal Herria edo Norvegia, ba arduratuta daude erronkekin. Erronkea hoiei modu zuzenean erantzun nahi diete. Eta beraz, gizarte onak dira eta ondo dijoakie, ba, ekonomia mailan besteak beste. Zein da eredu nordikoa? Beno, sistema ona dugu, osasun unibertsala, pentsio plan publikoak ditugu, ustelkeria maila baxua dugu, libre komertziari ez ditugu oztopo asko jartzen, eta langileen eskubideen aldeko abantaiak ere baditugu guk. Hortan, bueno, Euskal Herriaren datuak ez ditugu, ez delako rankin internazionaletan zuzenean agertzen Euskal Herria bera, baina hori aztertu beharko litzateke. Eredu nordikoak zertan datza, bueno, ekonomia eta gizartearekiko erabaki batzuetan oinarritzen da, eta horiek oreka lortu nahi dute libre komertziaren artean, sindikatuen artean, eta ongizatearen artean. Eta soldaten arteko desberdintasuna ez da handia, hau da, gure langilei ongi ordaintzen diegu, eta doktoregotza dutenei, ingenieroei, eta bar, horiek ez dute, diru asko irabazten, hau da. Soldaten arteko desberdintasuna oso txikia da, eta beraz, gizartearen gehiengoak antzeko bizimodua dute, eta sistema, ongizate sistemaren onuradun dira denak modu antzekoan. Eta beraz, hor, apoio politiko oso antzekoa dugu, oinarrizkoa dugu. Beraz, babes hori, gizartearen babes hori dugu gizarte ongizatea babesteko, baino ez dugunean babes hori gizartearen aldetik, ba orduan zailagoa da. Beraz, bueno, esan bezala, soldaten arteko diferentzia hortaz guk, bueno, aprobetxatu egiten dugu egoera hori. Ekonomiari buruz hitz egitean, ekonomialariek puzle nordikoari buruz hitz egiten dute. Hau da, nola izan ditzakete hainbeste arrakasta enpresek zergak hain handia badira? Sektore publiko handi bat dugu, eta horrek teorian, ez luke funtzionatu behar, baina funtzionatu egiten du, eta ondo funtzionatzen du. Beraz, agian zera esan dezakegu, ba, herrialde nordikoek asmatu egin dutela eta agian ekonomialariak ez daude erratu, agian beraiek daude erratuta. Bueno, orain arte badirudi kontatutakoarekin dana oso ondo dijoakigula. Baino gure eguneroko bizitzan ez dugu sentsazio hori. Hori da pixkat guk saltzen duguna. Baina errealitatea gaur egun da ezin dugula eredu hori ordaindu. Ezin dugu eredu horrekin jarraitu, bereziki 2030-era begira jarritzen bagara. Ezingo dugu horrekin jarraitu, ba, lehen aipatutako tendentziak ditugulako, gizartea zahartzen ari zaigu guri ere, osasun zerbitzu eta pentsio zerbitzua gero eta saturatuago dago. Gutxi barru, bost biztanletatik batek 80 urte baino gehiago izango ditu, beraz gauzak berdin egiten jarraitzen badugu, ba gauzak ez dute funtzionatuko.
beste arazo bat ere badugu. Gero eta etorkin gehiago ditugu eta horiek integratu, gizarteratu egin behar ditugu eta aldi berean kohesio soziala mantendu behar dugu. Klima aldaketa, energia eta beste hainbat arazo ere baditugu noski eta produktibitatearen kontua ere badugu. Azkunde txikia dugu produktibitatean. Udal batzuek dagoeneko begiratzen dituzte erronka horiek eta Nazio Batuak markatutakoek. Udalak pentsatzen ari dira, ba, zer suposatzen duten erronka horiek guretzat. Etorkizunean, petroleoak eta kexak gero eta diru sarrera gutxiago emango dizkigute. Gauza guzti horiek, erronka guzti horiek aldi berean gertatzen ari da 2025erako, guzti horren efektuak nabaritzen hasiko gara. Baina horrez gain beste gai batzuk ere baditugu gizarterekin harremana dutela, gai sozialak. Ikasleen 130ek ez dute institutua amaitzen, 700.000 pertsonek laguntza jasotzen dute gobernutik. 5,5 milioitik 700.000 handia da. Eta ondoren gaixotasun mentalak ere baditugu, adibidez depresioa. Eta hori gertatzen ari da OCDEko herrialde guztietan. Gu saiatzen ari gara soldata desberdintasun hori baju mantentzen, baino egia esan kostatzen zaigu, zeren behartxuak ere zabehartxu dira eta aberatxak ere zeta aberatxago dira. Beraz, arazoak pilatzen ari zaizkigu. Eta beraz, konponbide berriak behar ditugu. Ezin ditugu aurreko, iraganeko konponbide berriak eman ezin gara eseri eta sanoa izan ondo dena. Ez, konponbide berriak bilatu behar ditugu eta nola. Nire ustez, kontuan hartu beharreko gai kritikoena zera da, konfiantza maila. Konfiantza da gakoa eta konfiantza da dugun aktibo garrantzitsuenetakoa herrialde nordikoetan. Erabakiak hartzeko sistema oso garrantzitsua sortzen du konfiantzak. Gobernuan hartzen diren erabakiak ondo funtzionatzen duen demokraziaren oinarri dira. Eta konfiantza izatea klase politikoan, gobernuan, geroz eta txikiagoa da, azken hamarkadetan, baita Estatu Batuetan, bai Europan, baino Norvegian ez. Dinamarkan egia da konfiantza falta gehiago dagoela, baino ez dakit oso ondo zergaitik, hori ez da gertatu Norvegian, baino egia da tendentzia orokorra hori dela eta horrek larritzen gaituela. Konfiantza horrekin zerikusia daukan gauza bat zera da? Bueno, guk tokiko mailan zerbitzuak emateko gaitasuna dugula eta horregatik konfiantza falta hori ez da gertatu gure herrialdean. Baina mundura begiratzen badugu, eta denak mundu berdinean bizi gara, ikusten ari gara tendentzia hori. Ikertzaile batzuek, zer komentatzen dute gaur egun, berrikuntza kolaboratiboa. Hori uste dute dela tokiko demokraziaren aldeko oinarrietako bat etorkizunean. Brexitari buruz ere hitz egin dugu leno, Trumpi buruz ere hitz egin dugu, beste bizilagun batzuk ere baditugu, Europako eskinean, hemen dugu emakume hau, leno garrasi agertzen zena pantailan, Holandako kasua ere badugu, Austriako kasua ere badugu, ultraeskuindar alderdia, bozkan 125 lortu zuen. Beraz, demokrazia presiopean dagoela ondoriozta dezakegu. Gero eta desberdintasun gehiago dago jende arruntaren artean eta elite politikoen artean. Beraz, harreman horrek ja ez du funtzionatzen, hautsi egin da, konfiantza falta dago. Pertsona asko eta asko ez dira gai ikusteko maila politiko instituzional hori. Uste dute erakundeak ez direla gai
hiritarren benetako beharrei erantzuteko. Beraz, nik zer diot, bueno, momentu ona dugu orain etorkizuna elkarrekin sortzeko, ateak irekitzeko hiritarrei. Eta zergaitik egin behar dugu tokiko mailan, maila lokalean? Konponbide berriak behar ditugu, eta, bueno, denok dakigu hori nola egiten den, batzuek adituak dira, hortan, gobernuko langileak, ideia berriak pentsatzen dituzte, lege berriak sor ditzakete, eta pixkanaka, onurak beruntz filtratzen joango dira, aurre kontuetan enkajatuko dira, eta listo, horixe da enfoke tradizionala goitik beherakoa. Baina hori jada ez da nahikoa, eta zergaitik? Ba, konponbide berriak elkarrekin sortu behar direlako sektoren artean. Konponbide bat atera behar da sektore publikotik, enpresen aldeetik, gizarte zibiletik, eta bar. Baina errealitatea da pertsonak maila lokalean bizi direla, herri batean bizi direla, erakundeak toki mailako erakundeak dira, benetako pertsonak dira, pertsona errealak, beste pertsona errealekin hitz egin behar dutena konponbide errealak lortzeko. Eta bertan enkajatu ditzakegu politika errealak. Konponbideak tokiko arazo errealei aplikatu behar ditugu, konponbide errealak lortzeko. Eta parte hartzeko gurea den sentsazio hori bultzatu behar dugu. Honek guztiak hiritarrak mugiarazten ditugu, gara hiritarrak, eta hiritar askok hezkuntza maila oso altua dute, baita gurea baino altuagoa ere, eta faktore guzti horiek elkartzen baditugu, demokrazia indartsu bat eraikitzeko gai izango gara. Konponbide zentral hoiek ditugunean, goitik berakoak, ba ez dira nahikoak izate normalean, baina bueno, gaur egun oraindik ere behar ditugu partekatutako konponbideak taz onura izateko, hoietaz aprobetxatzeko, baina nola lortu hoiek? Bueno, hori da galdera gakoa. Nik ez dut esan nahi ikuspuntu fragmentatua behar dugula, hau da, udaletxe bakoitzak bere kontura lan egin behar duela. Ez, kolaborazio dinamikoa behar dugu tokiko aktorekin eta nazio mailako aktoreekin, eragileekin. Eta horre guztiak non jartzen gaitu? Bueno, ikuspuntua aldatzen ari da. Sektore publikoaren ikuspuntua aldatzen ari da, eta horrek zer esan nahi du benetan? Bueno, antzinako administrazio publikoa dugu hiritarren arabera, bueno, administrazioak hiritarra izaten ziren zer egin behar zuten, eta punto. Eta ondoren kudaketa berri baten fasera pasa ginen. Eta hortan, hiritarrak bezero gisa ikusten genituen, eta guk zerbitzuak eman behar genizkien haiei. Baino gaur egun beste fase batean sartzen ari gara, eta gobernantza publikoaren fasea da hori. Bertan, sektore publikoa elkarrekin sortzeko espazio gisa ikusten dugu. Eta hiritarrak nola ikusten ditugu? Elkarrarean sortzeko parte hartzaile gisa, kide gisa. Hiritarrek hortan parte hartu behar dute. Haientzako izango diren zerbitzuetan parte hartu behar dute. Eta beraz, boterearen harremana erabat aldatu egiten da. Enfokea erabat desberdina da. Batzuek agian esango dute demokrazia representatiboak indarra galdu duela. Beste batzuk esaten dute horrek politika hobea sortzen duela. Guk diogu politika berritzen ari garela. Mugitzen ari gara, hori guztia aurrera eramaten ari gara politika egiteko modu horiek. I would just briefly run through how we are trying as a national actor to build strength at. Eta amaitzeko azaldu nahiko nuke ea nola guk eragile nazional bezala zer egiten dugun tokiko maila hori boteretzeko. Eta saiatuko naiz ere gaur eztabaidagai dugun horretara mugatzen. Guk hainbat eremutan egiten dugu lan.
berrikuntzaren eremuan ikasten ari garen zerbait, da, hain zuzen ere, edatzen doan eremu bat dela, ideia berriak sortzen ari da, eta barneratu egiten dira ikuspegi horretan. Momentu interesgarria da, zaila, baina interesgarria. Zaila da, sarritan jakita zer gertatzen ari den, zein aldaketa gertatzen ari diren. Baina, gu egiten ari garena da gure politikariei prestakuntza eman. Politikari talde berriak, heltzen direnean, gure sistemaren bitartez, bieguneko prestakuntza bat ematen diegu, politikari eraginkorrak izan daitezen, eta irakatsi egiten diegu komunitate politiko batean lan egiten. Orain, gainera, presidenteentzako eta enpresako agintarientzako horrelako programak diseinatzen ari gara. Politikariekin batera lan egin dezaten, gure iritziz politikariek berrikuntzaren eremuan badutelako zer egin, ez dute soilik eskumen administratibo bat. Horretaz gainera, herrialdeko beste eragileekin ere lan egiten dugu ongizatearen, teknologiaren eremuan hori orain egin beharreko zerbait da. Ezin dugu itxaron, 2025 arte ideiak testatzen ari gara, enpresekin hainbat teknologia eta irtenbide garatzen ari gara, eta haiei esker, jendeak luzaroan egoteko aukera izango du, bere etxean, eta hobeto kontrolatu eta kudeatu izango dute haien osasuna. Horretaz gainera, ere programa bat diseinatu dugu, erosketa berritzailea egitekoa, eta honek iraultza bat eragin dezake enpresetan, industrian eta sektore publikoan. Guk sektore publikoan 20.000 milioi euroko balioko produktuak erosten ditugu urtero. Diru hori guztia erabiltzen badugu irtenbide berriak eskatzeko, beharretara egokitutako beharrak asetzeko, orduan beste modu batera lortu ahal izango ditugu emaitzak. Guk beharrak ikusita irtenbideak eskatzen baditugu, lortzen ditugu irtenbide berriak. Enpresek produktu berria sortzen dituzte eta horiek gero merkaturatu ditzakete. Guk sektore publikoan hori eginez zerbitzu berritzaileak lortzen ditugu, zerbitzu publiko berritzaileak. Baita ere, udalerrietan ikasketa sareak sortu ditugu, bizitza osoan ikastea sustatzen dugulako, garrantzitsua da elkarrengandik ikastea. Saiatzen ari gara ere berrikuntzarako metodak eta tresnak garatzen, dagoeneko dugun oinarri horren gainean eraiki behar dugu, eta tresna eta metodo horiek egokitu behar ditugu pentsamolde berri honetara. Aipatu dira, tresna digitalak, tresna tradizionalagoak, denak erabilgarriak izan behar dira. Gizarte zerbitzuen diseinuari buruz, jendearen gana heltzari buruz, ari gara. Eta gero, badago ere ekintzailetza soziala, eredu eta metodo finantzarioak aintzat hartzen ditugu, sustatzeko gizartearen ekintzailetza hori, epe luzean. Ikusi dugu ere, gure berrikuntza sektorea oso ahula dela, sektore publikoan, eta horrexegatik behar dugu diseinu bat erakundearena izango dena, eta lagunduko diguna aurrera egiten gure agendan. Ikuspegi horiek azertzen ari gara, ez dizuet esan nahi hau denik ere asmakuntza bikaina, baina hauek ari gara gu esplikatzen, mila esker. Henrik, don't go yet. because people, the public, we have some questions. Eskerrik asko, zuen galderengatik, badakizue edozein momentutan gipuzkoa.eus/kongreson zuen galderak egin aldizkiezuela parte hartzaileei. We got two questions for the moment. So the first one. Lehenengo galdera, uste dut aipatu duzula, baina hitz egin dezakezu pixka bat gehiago bizalek sinetsi dezaten prozesu berritzaile hauetan? Horri buruz gehiago hitz egin dezakezu? Sineste horri buruz?
Gure esperientziaren arabera, ez dugu jendea gure bulegoetara ekarri behar, gu atera behar gara haien bila biztanleriak esku hartu behar du. Biztanle taldeek parte hartu behar dute, aur taldeek, unibertsitateko ikasle eta irakasleek, adineko pertsonek, esku hartu behar dute eta ikasi behar dugu hori lortzen eta haiekin alik eta modurik zuzenean komunikatzen. Norvegian hori lortzeko metodo berriekin esperimentatzen ari dira. Adibidez, udalen plangintzan saiatzen gara gerturatzen jendearen gana, gerturatzen bileretan parte hartzen ez duten biztanleen gana, udalera gerturatzen ez diren biztanleen gana, beraz horixe da gakoa haien gana joatea, auzoetan dauden biztanleen gana joatea. Instalazio batzuk sortzea, auzoetan, haiei harrera egiteko, ez dute zertan behin betikoak izan behar instalaziori, baina jarri behar dira, jendea bertara joan dadin, kafe bat hartzera, eta hitz egitera haiek dituzten erronkei buruz. Eta horrela, ezagutu ditzakegu biztanleen benetako beharrak. Garrantzitsua da ere, kontuan izatea argi eta zehatz jokatu behar dugula, haiei parte hartzeko gonbidapena egiten dugunean. Mugak argi ezarri behar dira, oso ongi ezagutu behar dugu nola izango den parte hartze hori benetan. Kontua ez delako, edo zer gauza eska dezakezula, baizik eta argi ezartza zer den parte hartze hori. Guere ikasten ari gara, biztanleen gana gerturatzeko prozesu horretan, haiek ere ikasi dezaten, nola parte hartu modu alik eta eraginkorrenean guk modu errealista batean jokatu behar dugu. Induenarentzat, so we have another question. Well, someone is asking about the lack of democracy. Galdetu dute, zilegitasun demokratiko faltari buruz. Hartzen diren erabakiei lotuta, prozesu berritzaile askotan erabakiak hartzen dira, eta nola egin dezakegu horien emaitza, indar handiago izan dezan, biztanleak zilegitzat jo dezan. Biztanleak haien beharrak definitu beharko lituzkete irtenbidea proposatu beharrean. Oso gertu egon behar gara jendearen bizitzatik gertu, biztanleen gandik gertu. Eta horrela, irtenbideak haien gandik etorriko dira, ez guk ezartzen dugun sistema abstraktu horretatik. Hori garrantzitsua izan daiteke. Hori lortzeko modu garrantzitsu bat. Demokratikotasun maila eta zilegitasun maila indartzeko. Askotan, erabakiak gogorrak izan daitezke, zailak izan daitezke. Kontua ez da kutxa bat daukagula, diruz beteta, eta horrekin gauza konponduko ditugula. Askotan onartu beharko dute sistemak aldatu egin behar direla eta horrela asetuko ditugula errealitate berriak. Zaila izango da norentzat, pobreen entzat, zailtasun ekonomiko gehien dituzten entzat, ziurrenik, eta zainbeste klase soziale aberatxen entzat. Gizarteak epaitzeko batzuen arabera, kontuan hartu behar da, ea nola eskaintzen zaien arreta behar handiena duten pertsonei. Seguru aski galdera gehiago egongo dira, baina zu gurekin egongo zaren ezagun osoan zehar, edukiko duzu aukera galdera gehiago egiteko. Itzaliaren gatik. Thank you very much. Bueno, ahora voy a hablar en castellano, puesto que nuestra siguiente invitada habla perfectamente castellano, aunque ella sea francesa, pero vive y trabaja para el proyecto, para el gobierno británico. Es Pauline Carnet. Bonjour, bienvenue. Bienvenida. Bueno, Pauline, ¿cuántos años lleváis trabajando para el gobierno británico en este proyecto de innovación para impulsar la gobernanza colectiva?
Desde el 2014. Estábamos hablando antes y me decías que el hecho de que sea open no quiere decir que la administración tenga que compartirlo todo. ¿Dónde se ponen los límites? Pues se ponen los límites según el proyecto y según el tema que se trabaja. Nosotros podemos trabajar cualquier tipo de temas y a veces por razones o bien políticas o por razones de seguridad, pues no hablamos abiertamente de los proyectos que hacemos. Pero eso no significa que no trabajemos de forma abierta. Podemos, por ejemplo, favorizar la colaboración entre diferentes equipos o incluso diferentes ministerios. O también, incluso a veces, aún en estos proyectos de los que no queremos hablar demasiado, invitar a algunos agentes del sector, o sea, de la ciudadanía. Bueno, todo ello para cortar distancias, ¿no? Esa distancia sí. Que separa tanto a la administración de la ciudadanía. Pues bienvenida, muchas gracias por muchas estar gracias aquí. Te escuchamos. Por invitarme. No tengo el... Bueno, lo voy a hacer sin esto. Nosotros somos el Policy Lab, trabajamos para el gobierno de Reino Unido. ¿Esto es? Disculpe, parece que tenemos algún problema técnico aquí. Si alguien puede venir... Lo siento. Está, o sea, sí, ya lo he quitado completamente para poder... Es que no sé... ¿Alguien tiene un pedo? Es que no está cargando nada. ¿Ya has probado antes? No. ¿Tenéis algún lápiz o algo así que pueda...? ¿Puedes pasar con suerte? Yo no tengo ningún lápiz conmigo. Pero lo tienes en Google Drive, está en la red, está arriba. Sí. Vale. Vamos a hacer una cosa. Cambiamos de ponente. Atentos. Soy la última. ¿Eh? Soy la última. No. Ah, vale, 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 vale. Pues vale, empezamos. Bueno, pues mira, ¿qué te parece, Pauline? Si intentamos solucionar este problema que tienes, ahora damos paso al siguiente ponente y, sí. Y tú hablas después. Sí, sí. Uh-huh. Yo creo que igual esta podría ser la solución, ¿no? No pasa nada. Algo diré en algún momento. Bueno, batorkizuna eraiki zen atzean, badago justifikazio teoriko bat, akademiko bat, eta honen inguruan hitz egingo digu orain Xavier Barandiaranek, diputatu nagusiaren kabinete burua da, eta Deustuko Unibertsitateko irakaslea. Claro, azkenean, zea programa guztia hankasgora jarri zaigunez, uste dut mikrofonoa jartzen ari dala, baina Xavier badagoela prest, bai? Ongi etorri, Xavier. Eskerrik asko, hain azkar erantzuteagatik, zure reaktibitatearen gatik. Bueno, beste ekimen batzuk antzerakoak edo, bueno, ez berdinak, baina izan dira, arestian, baina zergatik orain bai? Bueno, nik esango nuke zergaitik orain ere bai.
ez? Uste dut Magmanus jaunak esan duela, hemen garrantzitsua ez da proiektu jakin bat edo ekimen konkretu bat, baizik eta garrantzitsua da ibilbide bat egiten hastea, aurreko esperientziek asko erakutsi digute, batzuetan, gauza batzuetan asmatu egin dugu, beste batzuetan ez dugu asmatu, eta hemen ere gauza bera gertatuko da. Hemen ere ez du esan nahi mendik gailurrera igo eta ia bukatu denik ibilbidea. Gauza batzuetan asmatuko dugu eta beste batzuetan segurazki ezetz eta segurazki eskilararen beste pauso bat igotzeko aukera izango da. Zeutxegiteak aukera dauka, ez? Baita ere prozesu honetan berak esan du edo berak entzun diogu. Hori askotan erabiltzen dugu hitzaldietan. Hori eguneroko bizitzan ez gaude oso ohituta horretara. Normal. Sinistu egin behar dugu, sinistu egin behar. Posible Sini, dela, eta, bai, eta utxegitea ona dela, eta utxegiteetatik aitortza bat egon behar duela. Normalean gustatzen zaigu, gure gizarteak horrela erakusten digulako, ba, gauza guztietan arrakasta izatea, eta normalean porrotak hartzen ditugu izkutatu beharreko zerbait bezala. Hori esan egiten dugu, baina orain ikasi daukagu egin beharra. Bai, bai. Bueno, ni zuen zutera noa nire eserlekura, eskerrik asko. Bueno, horrelako gauza gertatzen dira, bat komunera joaten danean beti, ez? Bueno, lehenik eta behin eskarrik asko, niretzako ere aukera bat da hitzaldi hontan parte hartzea, kongresu hontan parte hartzea, eta aukera zaila, zeren nire aurretik hitz egin dutenek, duten maila kontutan hartuta, ba, errespeto puntu bat ematen du. Edo zein kasotan eskarrik asko, etortzeagatik, eta saiatuko naiz, etorkizun eraikiz zer dan esplikatzen. Nire gaurko hitzaldiaren helburua da hain zuzen ere, zuek ondo ulertzea eta ahal balin bada identifikazio maila bat lortzea etorkizuna eraikizekin. Etorkizuna eraikiz zergaitin sortzen den esplikatuz, etorkizuna eraikiz zer nola zutabetua dagoen esplikatuz, eta baita ere bere edukiak mai gainean jarriz. Eta noski, galderaren bat balego, ba hori erantzunez. Etorkizuna eraikiz sortzen da bereziki bi gobernua, Gipuzkoako Foru Aldundia osatzen duten bi gobernu kideen artean. Eta bi gobernu kide horiek, hasierako gobernua osatu zenean, elkarrezketa egiten hasi ginenean, gobernua osatzeko, ba, mai gainean jarri ziren hain zuzen ere azterketa batzuk. Lehen diputatu nagusiak esan du, inkesta bat egin genuela, inkestatik haratago arazo batzuk jarri genituen mai gainean. Eta arazo hietan, erdigunean, beti erdigunean ateratzen den zerbait, da hain zuzen ere, ba, gobernantza arazo bat daukagula. Gobernantza arazo bat daukagula. Eta zer esan nahi du gobernantza arazo bat edukitzeak? Gobernantza arazo bat edukitzeak esan nahi du, gobernuak berari dagokion eginbideetan, herri politiketan, bi arazo nagusi dituela. Alde batetik, ez gara nahiko genukeen bezain eraginkorrak, eta bestalde batetik, herritarrak ez daukate, balioen tamainan, guk nahiko genukeen atxikimenturik gure erakunde publikoekiko eta herrigintzaren sistemarekiko. Eta Lipsertek ondo esaten duen bezala, herrigintzan bai eraginkortasunak eta bai balioek huts egiten dutenean, orduan sistema politikoaren krisi baten aurrean egon gaitezkeela pentsatzen dugu. Eta nik uste dut, gure sistema demokratikoak orokorrean ondo funtzionatzen duen arren, bereziki azken urteetan eman diren gizarte aldaketak kinka larri batean jarri gaituztela eta galdera berrien aurrean jarri gaituztela. Eta gustatuko litzaidakena da, ba, galdera horiek zeintzuk diren eta zergaitik ematen diren planteatzea. Lehenik eta behin, hiru gauza azpimarratu nahi nituzke. Buruan izateko eta guzti honen oinarrian zer dagoen izateko. Zergaitik ematen da herritarrekiko, herritarrek erakunde publikoekiko duten desatxikimentua edo desafektazioa. Gaur galdetzen balin badugu zer pentsatzen duten herritarrek politikarekiko orokorrean, ba biztan da desafekzio ikaragarria dagoela eta distantzia ikaragarria dagoela. Eta distantzia horretatik epaitzen dituzte gauza guztiak. Bereziki sistema politikoa zuzentzen duten haiekiko. Sistema politikoarekiko atxikimentua, sistema zuzentzen dutenekiko baino zerbait handiagoa da. Eta sistema politiko horren edukietan sartzen balin bagara, ba orduan ikusten dugu jendeak atxikimentu maila handiagoa erakusten duela. Galdetzen balin badugu adibidez, gure herrian
jendeak zer nolako atxikimentua duen ba, gizarte politikekiko, ba, jendeak atxikimentu maila handia erakusten du gizarte politikekiko. Orain galdetzen balin badugu Gipuzkoako Foru Aldundiarekiko atxikimentu hori pixka jaitsi egiten da. Eta galdetzen balin badugu orokorrean, personalizatu gabe, galdetzen balin badugu zuzendaritza politikoarekiko atxikimentu hori oraindik ere urrutira dago gelditzen da. Orduan, hor badago zerbait funtzionatzen ez duena. Hori da arazo zentral bat. Sarritan eman izan diren erantzunak gai hau landu denean, dira, bueno, normala da desatxikimentua egotea edo deskonfiantza egotea, adibidez, ondo kudeatzen eztenean, edo adibidez, ba, korrupzio kasuak ematen direnean, edo hausdura etikoak ematen direnean. Eta biztan da, horrek, zalantzarik gabe, mina handia egiten diola, ezinbestean beharrezkoa den herritarren eta herri erakundeen arteko konfiantza mailari. Baino, nik uste dut, bai korrupzio kasuek, bai hausdura etiko kasuek, eta baita ere, zalantzarik gabe, ematen diren, kudeaketan ematen diren arazoek, baino, zerbait sakonagoa dela gure herrian, eta bereziki mundu aurreratuan gertatzen ari dena esplikatzerako garaian. Zer da gertatzen dena? Nagusiki gertatzen ari dena da, globalizazioak eta garapen ekonomiko hori esplikatzen dutela neurri handi batean, hain zuzen ere, zer nola ematen ari den aldaketa sistema politikoan. Alegia, globalizazioa nagusiki globalizazio ekonomikoa da. Eta globalizazio hori dominatzen dute eta menperatzen dute aktore ekonomiko handiek. Eta horrek nazio estatuaren egituran aldaketa izugarri bat sartu du guk nahi ala ez. Eta 19. mendeko kategoria politikoak dantzan jarri ditu. Ez hori bakarrik, baizik eta horrezaz gain, gizabanakoak komunidadean duen posizionamentu estruktural hori aldatu eginda. Zergaitik dagoeneko gure gizartea gizarte individualista bat delako. Euskal Herrian eta bereziki Gipuzkoan, askotan hitz egiten dugu Mondragon Korporazioen esperientziaz, gu daukagun elkarteratze maila, komunidade maila importantea da. Baina ez gara eskapatzen ez da ere, mendebaldeko gizarte aurreratuetan ematen ari diren joera nagusietaz eta tendentzia nagusietaz. Ta tendentzia horietako bat oso garbia da, gizabanakoa komunidadetik at gelditzen ari den herri bat garela, gizarte individualista bat. Eta ez dugu berdin jokatzen, implikatuta dauden komunidadeetan eta implikazioa galtzen ari garen komunidadeetan. Hau gauza importantea da, uste dut, gertatzen ari dena esplikatzeko. Ez dugu berdin jokatzen gure familiarekin eta sistema politikoarekin. Ez dugu berdin jokatzen gure enpresarekin, non badakigun gure etorkizuna eta gure bizitza kalitatearen etorkizuna maila handi batean hor kokatzen dela, eta sistema politikoarekin. Sistema politikoarekin daukagun desatxikimentua importantea da. Eta desatxikimentu horrek eramaten duena da aldi berean gure kontrol gaitasuna erortzea sistema politikoarekiko. Orduan, beraz, mai gainean jarri nahi nuken lehenengo datua da, hain zuzen ere, bizi dugun desafekzio garrantzitsua. Desafekzio horrek eramaten gaitu, irtenbideak planteatzen direnean, komunidadea berriro maila handi batean rekuperatzera. Orain, enponderamentu hitza erabiltzen dugu, nolabait ere esateko eskapatu zaigun hiritar hori rekuperatu egin behar dugu gizarte bizitzarako. Hori, batzuetan saiatu izan du da, sistema klasikoak erabiliz egiten. Eta biztan da, gobernantzari buruz orain hitz egingo dugu, gobernantza klasikoetan pentsatzen balin badugu, ez dugula lortuko herritarren involukrazio hori, baizik eta beste zerbait ezberdina behar dugula herritarrak geure ganatzeko. Bigarren aspektua, gustatuko litzaidakena azpimarratzea, da hain zuzen ere, gure herrian, eman diren aldaketa hauek, eraman dute gaur sistema publikoa, eragin maila gizartean asko txikitzea eta asko eraldatzea. Honek zer esan nahi du? Ba, 19. gizaldian eta 20. mendearen zati handi batean ikusten balin bagenuen erakunde publikoek beren gizarte bizitza arautzen zen sistemarekiko zuten kontrol maila zen handia. Eta beraz, batek egin zitzazken nola baiteko plangintzak, asmoak, zeren hain zuzen ere herrigintzaren variable asko, nazio estatuaren logika hortan,
kontrolpean zeuden, eta sistema publikoak era batera edo bestera kontrolatu egiten zituen. Gaur, errealitate hori ez da horrela, eta errealitate horrek lertu egin du. Eta gaur, erakunde publikoek gizarte bizitzan duten eragin maila asko jetxi da. Eta zergeitik jetxi da asko? Ba, hain zuzen ere, gure gizarte bizitzaren espazio vitalak, mugikortasunari dagokionean, nortasunaren garapenari dagokionean, eta abar, espazio zabalagoak direlako. Gaur esparru ekonomikoak ez du koinziditzen nazio estatuarekin. Eta gaur, hain zuzen ere, ematen ari diren gizarte sare askok ez dute koinziditzen administratiboki egitura politiko jakin batekin. Eta horrek, egitura politikoaren eragin maila asko abailtzen du eta asko txikitzen du. Eta beraz, hausnarketa bat egin beharrean gaude, nola lor genezaken, hain zuzen ere, sujeto bezala, gure gizartean eragitea eta gure gizartean dauden arazoei aurre egitea. Herri politika askok huts egiten dute, ez daukatelako neurri egokirik bere eskalan eta ez dituelako kontutan hartzen herritar hoiengan eragiten dituen faktore asko. Jarriko dut adibide bat soilik horrena. Gaur sozializazio espazioak edo gizarteratze espazioak ez dira espazio batzuk mugatzen direnak adibidez lurralde jakin batetara. Gogoan daukat duela 8 bat urte galdeketa bat egin genuela Gipuzkoako Foru Aldundian eta galdetzen genuen hain zuzen ere zer nolako iritzia zuten diputatu nagusiaren inguruan. Eta horretarako galdera prebio bat egin genuen, aurreko galdera bat egin genuen, eta zen hain zuzen ere galdetzea ezagutzen duzu Gipuzkoako aldun nagusia, hilabete batzuk ziren, Gipuzkoako Foru Aldundiak kudeatzen ari ginela. Eta aldi berean baita ere galdetu genuen, Estatu Batuetan, garai hartan, Barack Obama eta Hillary Clinton primarietan zeuden, eta galdetu egin genuen, hain zuzen ere, Hillary Clintoni buruz, gogoan daukat. Gipuzkoarren 80%ak ezagutzen zuen Hillary Clinton, eta Gipuzkoarren 21%ak bakarrik ezagutzen zuen Gipuzkoako diputatu nagusi berria. Horrek erakusten du, gure gizarte bizitza, gure sozializazio espazioak, hain zuzen ere, dagoeneko ez daudela mugatuta, hain zuzen ere, espazio lokal hori artikulatzen duen sistema publikora. Eta hirugarren elementu importantea, aurreko biekin lotuta dagoena, da hain zuzen ere, zer nolako konplexutasuna hartu duen gure gizarteak. Zer nolako konplexutasuna hartu duen, bere balioetan, bere jokatzeko moduetan, bere sentitzeko moduetan, eta bere bizitza egituratzeko moduetan. Eta horrek zalantzarik gabe, askozaz ere zailagoa egiten du erakunde publiko batekiko atxikimentua. Egoera guzti honek aldatu duena da hain zuzen ere herritarren eta egitura politiko publikoarekiko dagoen komunikazio sistema. Komunikazio sistema hori gaur ezaugarri batzuk ditu. Ezaugarri horiek nahiko berriak dira duela urte batzuk bezala hartzen balin badugu. Zein da lehenengoa? Lehenengo ezaugarria da gaur erakunde publikoetan egiten den komunikazioa oso komunikazio superficiala da herritarrekiko. Guk daukagun komunikazioa da sistema publikoan oso azkar konsumitzen den informazio bat. Baina ez dago sakonerarik eta ez dago densidaderik. Alde batetik daukagu komunikazio arina. Bigarren ezaugarri importantea erakunde publiko eta herritarren arteko komunikazio hortan da komunikazio hortan dagoen konfidantza maila hain da bajua nun interakziorik harremanik ez dugu lortzen. Eta hori da hain zuzen ere komunikazioan egon daitekeen arazorik larrienetako bat. Komunikazioak ondo funtzionatzeko bi personen artean, bi erakundeen artean edo erakunde eta herritarren artean behar dira bi gauza. Behar da konfiantza eta behar da interakziorako frekuentzia ziurtatuko duen sistema bat. Bi elementu horiek ematen ez balin badira, sistema gehiegi intermediatua balin badago eta aldi berean konfiantzarik sortzeko baldintzarik ez balin badago, orduan gobernantza publikoan arazo handi bat daukagu. Arazo hau ez da, hain zuzen ere, gurea bakarrik, Gipuzkoarrona bakarrik edo euskaldunena bakarrik, arazo hau
Europa mailan ematen den arazoa da, eta bereziki industrializazio garapen maila handia izan duten herrialdeetan garatzen diren sistema politikoetan ematen da, baino guk ere badaukagu. Horri erantsi behar zaio gure herrian urte luzeetan bizi izan degun auzi politikoa, konfliktibitate politikoa, konfliktibitate politiko horrek urte luzeetan utzi du baita ere askotan gizarte zatiketa, utzi du zatiketa politikoa eta utzi du hain zuzen ere gatazka asko. Eta horrek ere mesederik ez dio egiten gure gizarte integrazioari eta sistema politikoak behar duen errekuperatu behar duen konfiantza mailari. Lehen aipatu dut gizarte individualista batean gaudela eta gizarte individualista hortan herritarrek sarritan politika konsumitu egiten dutela benetako eragile politiko izan ordez. Politika konsumitu egiten dute hauteskunde batzuetan edo politika konsumitzen dute egun hauetan sarritan telebistaren aurrean jartzen garenean politika konsumitzen dugun bezala. Baina horrek ez gaitu komunidade bateko aktore politiko egiten. Egiten gaitu konsumitzaile. Eramaten dut argumentua behar bada esagerazio puntu batetara, baina uste dut oinarrian dagoen arazo nagusienetako bat benetan hau dela. Eta logika hortan, eragile politiko garrantzitsuenak praktikan bilakatzen dira alderdi politikoak. Baina bilakatzen dira alderdi politikoak oso kontestu komplikatu batean. Gizarteak politikarekiko ezer jakin nahi ez duen mundu batean, eta bilakatzen dira hain zuzen ere aktore batzuk sistema politikoaren gestioa egiten dutela hain zuzen ere, edo egiten dugula hain zuzen ere oso modu endogamikoan. Eta horrek eraman du sistema politikoaren privatizazio batetara. Eta sistema politiko privatizatu horrek uzten gaitu oso egoera komplikatuan baita ere gizartearekin komunikatzeko. Gaur gazteek, nik tarteka komunikazioko eskolak ematen ditut unibertsitatean, eta nire ikaslei galdetzen diet tarteka adibidez ezagutzen dituzten politikari batzuk. Ez dute inor ezagutzen. Ez da bat edo beste ez dutela ezagutzen. Inoiz egin dut proba. Ezagutzen duzue Espainiako gobernuko ministroren bat? Ez. Ezagutzen duzue Eusko Legebiltzarreko politikariren bat? Ez. Ezagutzen duzue Eusko Jaurlaritzako lehendakariak enduta norbait ezagutzen duzue? Ez. Ezagutzen duzue Gipuzkoako Foru Aldundiko norbait? Eta batek esan zidan, zer da Gipuzkoako Foru Aldundia? Ez? Horrek esan nahi du, horrek pentsatzera eraman behar gaitu. Horren aurrean, sistema politikoan zer egin dugu? Pentsatu dugu hori konpontzen zela sobre esposizio batekin. Pentsatu dugu hori konpontzen zela gure komunikazioa areagotuz espazio publikoan ateratzearekin. Eta praktikan, gertatzen ari dena da, espazio publiko hortan asko ateratzen gara, geroz eta gehiago ateratzen gara, gainera hortan lan egiten dugunok, obsesionatuta daude horrekin, ateratzearekin, eta horrek eramaten gaitu praktikan gure eragina ez handiagoa izatera eta nahiko invisibleak izatera herritarrekiko. Beraz, arazoa beste nonbait dago. Arazoa beste nonbait dago eta arazo hori konpondu egin behar da. Bizkar ematen balin badiogu arazo hori, seguraski horrela jarraituko dugu, baina gure herrigintzaren eta sistema komunitarioaren sistemak izango duen kalitatea izango da askoz ere eskasagoa. Bueno, asko hitz egin daiteke gobernantza ereduari buruz eta dauden arazoei buruz, baina nahi gustatuko litzaidake guk azterketa hau egin genuenean esatea zer erantzun eman diogun. Lehenik eta behin eman diogun erantzuna da hain zuzen ere gobernantza eredu berri baten bila hasi beharrean gaudela. Guk ez daukagu Gipuzkoako Foru Aldundian soluzio magikorik. Eta ez gara beste inor baino jakintxuagoak. Beraz, esperimentatu egin nahi dugu etorkizunarekin. Baina ez dugu geure burua engainatu nahi. Ez dugu beste alde batetara begiratu nahi. Badakigu, demokrazia representatiboak momentu honetan ze utxune dituen eta nun dituen bere krisi nagusiak. Beraz, lehenik eta behin ez dugu beste alde batetara begiratu nahi. Eta identifikatuta dauzkagu, gure gizartean ikuspuntu soziologiko batetatik lau erreakzio ematen direla hain zuzen ere gizartean orokorrean. Gizartean
era bateko edo besteko krisiak sortzen direnean, orain adibidez krisi ekonomiko batetatik irten nahian gabiltza, nahiko ondo irtetzen, baino sistema politikoaren krisitik izan edo sistema ekonomikoaren krisitik izan, lau erreakzio mota ematen dira. Lehenengo erreakzioa da, badagoela jende multzo bat, asarre dagoena. Oso asarre dago. Eta asarre dagoenez, sistema politikoan reakzionatu egiten du bere asarrearekin. Eta hain zuzen ere, asarre hori ondoen adierazten duen aktore politikoari ematen dio babesa. Oso ondo pentsatu gabe, hain zuzen ere, horrek gero, herrigintzan eduki dezakeen ariketa zer nolakoa izango den. Eta orduan, badago gizarte multzo bat, nagusiki adierazi nahi duena bere asarrea. Badago beste gizarte zati garrantzitsu bat, nagusiki erakusten duena da beldurra. Eta beldurra oso normala da. Beldurrak ez du esan nahi bat etxetik ateratzen ez denik. Baizik eta beldurra da hain zuzen ere dagoenari eusteko joera erakusten duena. Gutxienez eutsi diezaiogun daukagunari. Ez dezagun galdu lortu dugun ongizatea. Ez dezagun galdu daukagun sistema babesa ematen diguna. Ikuspegi hori oso hedatua dago baita ere gure herrian. Eta da, hain zuzen ere, neurria handi batean, ba oso giza baldintzak berea duen joera bat. Badago hirugarren zati bat, ba hain zuzen ere indiferentea dena. Bai? Indiferentea dena. Esaten duena, bueno, nahi berdin zait. Osea, nahi molestatzez diaten bitartean, nik ez dut zerikusirik horrekin. Eta beraz, nire eguneroko bizimodua eta nire eguneroko ekosistema nola ez dituen ulertzen baldintzaturik daudena, hain zuzen ere komunitate politikoak ezartzen dituen baldintzarekin, ba, indiferentzia hortan jokatzen du, eta bere jokabide politikoa hortan gertatzen da eta hortan trasladatzen da. Bueno, badago laugarren joera bat. Eta laugarren joera honek, nagusiki egiten duena, eta da joera bat, gaur-gaurkoz, orokorrean, minoritarioa dena sistema politikoan, da hain zuzen ere esatea guk aurrera egin behar dugu eta modu proaktiboan arazoei begietara begiratu behar diegu. Eta begietara begiratzen balin badiegu, orduan irtenbideak topatu behar ditugu. Eta esperimentatu egin behar dugu irtenbide horrekin. Fijatu zaitezte ze ezberdintasun dagoen, gizarteko edozein erakunde edo sistema pribatuko edozein erakunde hartu eta sistema politikoa. Norberak bere familia hartzen balin badu adibidez, familia horrek arazoak dituenean, jendeak asarre reakzionatzen du eta sistema dinamitatzera doa. Jendeak hain zuzen ere erabakitzen du, bueno, ba, hola geldituko gea eta ez tegu ezer egingo daukagun arazoa konpontzeko. Jendeak indiferente jokatzen du, ez. Guk bizi ditugun komunidadeetan, elkarteetan, parte sentitzen garenean, konpromiso real bat daukagunean komunitate horrekin, orduan irtenbideak planteatzen ditugunean beste oso modu diferente batetara jokatzen dugu. Eta hori da, hain zuzen ere, gertatu dena, krisi honek oso garbi erakusten du, Gipuzkoan adibidez, gure lurraldeko hainbat eta hainbat enpresekin. Enpresa batzuk oso txikiak dira, beste batzuk ertainak dira, beste batzuk handiak dira. Zein da egin duten azterketa, hain zuzen ere, bere etorkizunaren inguruan. Eta lehenengo egin dutena da, bat, enpresaren parte sentitu dira. Bigarren egin dutena da, pentsatu dute etorkizunean, eta pentsatu dute mugitu egin behar dutela. Dinamika batzuk ezarri behar dituztela, barkatu, aurrera egin alizateko. Eta aldaketak egiten hasi dira. Eta aldaketa horiek daukate zerikusia merkatu berrietara inkorporatzearekin, aldaketak zerikusia daukate ekoizpen katean, balio erantzia sortzearekin, aldaketak zerikusia daukate kudeaketarekin, aldaketak zerikusia daukate barruan lan egiten duten personen perfilen eraldaketarekin, aldaketak zerikusia dute inguruarekin, harremantzeko ereduarekin, eta bar. Eraldaketa. Eraldaketa horretan, dagoen ezaugarririk importanteenetako bat da, implikazioa eta talde lana. Eta gure ustez, momentu honetan, gure lurraldeak, Gipuzkoak, behar duena da, baldintzak sortzen joan, hain zuzen ere, zertarako, ba,
geroz eta herritarren implikazioa handiago bat izateko, eta baita ere, geroz eta implikazio horretatik, geroz eta eraldaketa sendoagoak egiteko. Zeren, gura indik neurri handi batean bizigara gure aurrekoek egin dutenetik. Neurri handi batean bizigara gure aurrekoek egin dutenetik. Ona iritsi gara, ongizate maila handia daukagu. Hemen dago gizarte politiketako diputada, gure gizarte politika hartzen bali baditugu, gaur gaurkoz, oraindik ere gizarte politika egokiak ditugu. Baina etorkizuneko erronkak ikaragarriak dira. Oso urte gutxian, gure piramide demografikoaren itxura oraindik ere aldatu egingo da. Eta aldaketa horrek erakutsiko digo, ba oso epe motzean, 7.000 dependiente gehiago izango ditugula. Eta aldaketa klimatikoak, hemen dago Denis Itxaso diputatua, aldaketa klimatikoak benetako eraldaketak ekarriko dizkigu. Eta gure sistema ekonomikoan ematen ari diren lehiakortasun mailak behartuko gaitu aldaketak egitera baita ere sistema publikoan. Beraz, edo gelditzen gara gauden bezala, eta beraz ez dugu ezer egiten politikatik, edo benetan begietara begiratzen diogu errealitateari eta heldu egiten diogu. Bueno, honek zertara eramaten gaitu. Hau egitea, esatea erresa da, eta egitea ez da bat ere erresa. Zergaitik, sistema politikoa asko ahuldua dagoelako, benetan gauzak egiterako garaian behar duen botereari dagokionean. Botere horrek erakusten dituen arazoak, benetan uzten gaituzte egoera kritikoan. Horri buruz, geroxiago hitz egingo dut. Beraz, gustatuko litzaidakeena da, diagnostiko hori eginda, esatea, bueno, momentu honetan, gure erronkarik nagusiena zein da, gobernantza eredu berri bat bilatzea. Bilatu behar dugu gauzak egiteko modu berri bat. Eta gauzak egiteko modu berri horrek esan nahi du, bat, eztabaida berriak geureganatu behar ditugula, momentu honetan kalean daudenak, herritarren kezka eremuan daudenak, orduan geureganatu egin behar dugu agenda hori. Agenda hori batzuetan ez da erresa geureganatzen. Zergaitik, hain zuzen ere, iritzi publikoan ematen den eztabaida beste leku batzuetatik doalako. Nik askotan esaten diet gure ikaslei. Demagun adibidez, ez dakit, izugarrizko proiektu handi bat jarri dugula martxan. Eta proiektu horren bitartez, minbiziare aurre egiteko zentru bat jartzen dugu martxan. Eta hurrengo egunean aurkeztu egin behar dugu. Egun hortan bertan, gertatzen balin bada, beste gauza bat, askozaz ere eskandalosoagoa dena, komunikazio sisteman kutxilo bat mantekilan bezala sartzen dena, bigarren gaia da eta ez lehenengoa. Espazio publikoa gaur dagoen bezala, obligatzen du neurri handi batean sistema politikoa, bere superbibentzia ziurtatu ahal izateko modu konkretu batetan jokatzea. Eta ez benetan agenda politikoari heltzea. Benetako agenda politiko honi heltzea. Beraz, agenda politiko berri bat geureganatu behar dugu. Eta agenda politiko berri bat geureganatzeaz aparte, ezinbestean egin beharra daukaguna da, hain zuzen ere, gauzak beste era batetara egin. Eta klaro, normalean komunikazio politikoan eta marketing politikoan oso ondo gelditzen da, esatea, herritarrekin elkarbanatu behar ditugula gauzak, edo gobernantza kolaboratibo bat egin behar dugula, baina egia dena da, guk ez dakigula hori egiten, eta ez gaudela ohituta hori egitera. Zertara gaude ohituta? Geuk pentsatzera, geuk diseinatzera gauzak, eta diseinoaz aparte, geuk erabakitzera, eta ahal baldin badugu geure exekuzio prozesua kontrolpean eduki askozaz ere hobeto. Eta hori oso urruti dago gobernantza kolaboratiboaren sistematik. Beraz, gobernantza kolaboratiboa esaten dugunean benetan, horrek esan nahi du, herritarrekiko harremana beste erabatetara landu behar daukagula. Gizarte eragileekiko harremana beste modu batetara landu behar daukagula. Eta baita ere, Gipuzkoako Foru Aldundiaren gizartean duen papelaren presentzia beste modu batetara ulertu behar dugula. Eta horrek eramaten gaitu, bai edo bai edo bai, guk ezagutzen ditugun botere politiken eta botere logiken dekonstrukzio sistema batetara. Eta gobernantza sistema berriak hori erakusten du. Ikasi egin behar dugu herritarrekin beste modu batetara lana egiten, eta hori ez da izango urte bateko kontua edo bi urteko kontua, hortarako baldintzak sortu behar dira, eta beste alde batetik
entzun egin behar dugu agenda politiko berri horren deia. Hori da, hain zuzen ere, gobernantza sistema berriak hain zuzen ere planteatzen duena. Eta kontua da, eta hori nola egiten da. Hori nola egiten da. Ez? Guk bereizten ditugu, hain zuzen ere, gobernantzari buruz hitz egiten denean, eta hartzen balin bada mundu akademikoan dagoen bibliografia, gobernantzak nagusiki erreferentzia egiten dio ohiko administrazio publikoan sortzen diren arazoen kudeaketari. Eta hartzen da administrazioa eta esaten da hemen eraginkortasun arazo badago. Nola egiten dugu administrazioa eraginkorrago egitea? Hemen badago arazo bat, konfiantza arazo bat. Nola lortzen dugu parte hartze sistemak egituratzea ohiko administrazioarekin hori egituratu ahal izateko? New management bezala ezagutzen den logika hortan hartzen da gaur egungo administrazioa eta administrazio horren bueltan eta bereziki gobernu onaren pean dauden logikak aplikatzen dira ba, administrazioko edozein gauzetara. Kodigo etikoak, integridadearen elementuak, integridade instituzionalen elementuak, eta nagusiki zerikusia dute administrazioa eraginkorrago egitea, administrazioa etikoagoa eta transparenteagoa egitea, eta baita ere administrazioa parte hartzaileagoa egitea. Baina badago gauza bat askozaz ere gutxiago lantzen ari dena. Eta da hain zuzen ere politikaren gobernantza. Politikaren gobernantza. Zer gertatzen da politikaren gobernantzarekin? Ez administrazioaren gobernantzarekin, baizik eta politikaren gobernantzarekin. Ba, politikaren gobernantza bera ere aldatu beharra dagoela. Aldatu beharra dagoela. Hoy asistimos en el sistema político a una dualidad entre lo que es la nueva gestión de la administración, muy sustentada y muy orientada en los códigos del buen gobierno que se establecen prácticamente en todas las administraciones occidentales, y se habla bastante menos de la política, de lo que es el sistema político, de lo que es la gobernanza de la política. Una gobernanza de la política que nos tiene que llevar necesariamente a una revisión de algunas cuestiones muy importantes. Yo voy a poner hoy encima de la mesa algunas preguntas que a mí me preocupan y que obviamente no tengo ninguna solución, pero que están encima de la mesa. ¿Qué está pasando, por ejemplo, con el capital humano que hay hoy en día en la política? El capital humano de la política hoy no tiene el mismo nivel que tenía hace 30 años. Y si uno va a buscar personas cualificadas que se encuentran en procesos interesantes de futuro en nuestro territorio y se les plantea su participación en los procesos políticos, la respuesta en líneas generales es no. Y es no porque no hay condiciones objetivas de desarrollo para ese capital humano. No ya en términos de remuneración, tampoco en términos de desarrollo de proyecto. ¿Qué está pasando con nuestros partidos políticos? Que cada vez tenemos más dificultades para conectar con los ciudadanos, para comunicarnos con los ciudadanos y que somos exactamente los mismos que éramos hace unos cuantos años. Y seguimos siendo los mismos cada vez que hay una reunión, cada vez que hay un mitin político. ¿Qué es lo que está pasando con nuestro sistema político que de alguna forma tiene enormes dificultades de comunicación con la sociedad organizada? ¿Qué es lo que está pasando con nuestro sistema político que cuando nos acercamos a la propia administración y queremos hacer las cosas, tenemos una importante incomunicación con la propia estructura, digamos, de la administración? Esto es algo que los técnicos y los funcionarios, cuando hablamos ciertamente en confianza, lo manifiestan de manera clara, lo cual algo no está bien y algo deberíamos de empezar a hacer de una forma distinta. Etorkizuna eraikiz, que creo que se me va el tiempo, y todos los pantallazos que tenía también preparados, pero bueno, es igual. Etorkizuna eraikiz trata de responder no solo desde el punto de vista del new management, no solo desde el punto de vista de lo que es la administración, sino trata de responder desde el punto de vista de lo que debería de ser una buena gobernanza en la política. Y antes de presentaros en qué consiste, digamos, ese sistema, quiero decir una cosa. Nosotros somos conscientes del problema. Nosotros no vamos a solucionar el problema, pero creo que hemos tenido una suficiente valentía como para ponerlo encima de la mesa, pero sabiendo,
antes lo decía el diputado general, sabiendo actuaremos con humildad y, desde luego, siendo conscientes de que a esta cuestión le tendremos que responder de una manera compartida, pero sin una necesaria autocrítica de lo que actualmente es lo político y el sistema político, difícilmente vamos a poder abordar esta cuestión. Y, por lo tanto, yo lo quiero poner encima de la mesa. Etorkizunarekin, por lo tanto, busca dar una respuesta a esta cuestión. Me gustaría explicar con una cierta profundidad qué es Etorkizunarekin, porque, en gran parte, muchos de los problemas previos que he planteado desde el punto de vista de la legitimación del sistema institucional, desde el punto de vista de la dificultad y de la eficacia en la implementación de los sistemas políticos, etcétera, etcétera, pues están en cómo estamos intentando dar respuesta a las nuevas políticas públicas. Y, por lo tanto, creo que en esa formulación nos podríamos encontrar en la reflexión en torno a algunos problemas que tenemos. Etorkizunarekin, antes lo ha explicado de manera más breve el diputado general, tiene dos grandes terrenos de juego. El primer terreno de juego tiene que ver con la reflexión. ¿Cómo hacemos compartir esta reflexión? ¿Cómo hacemos que todos podamos participar en esta reflexión? ¿Cómo podemos hacer un cierto empoderamiento de la sociedad civil en una lógica política orientada a la acción? ¿Cómo podemos involucrar a los ciudadanos? ¿Cómo podemos hacernos con esa nueva agenda política? De ahí que hemos creado un grupo que le hemos denominado Gipuzkoa Taldean, Gipuzkoa en Grupo, que tiene una finalidad. Y es, uno, vamos a pensar en qué vamos a hacer los próximos 10 años. El diputado general suele recordar muchísimas veces que la pregunta no es qué va a pasar, ¿no? En las instituciones públicas hemos hecho durante muchísimos años planes estratégicos, ¿no?, donde habitualmente solemos participar o los jubilados o los profesores universitarios, y construimos excelentes escenarios que no se sabe si suceden o no suceden, porque esos planes estratégicos, en la mayoría de los casos, se quedan, digamos, en el cajón. No se ponen en marcha, ¿no? Eso no es problema de aquellas consultoras que participan o dirigen los procesos estratégicos, sino de un sistema político que hoy está bastante anquilosado en orden a establecer cambios. La inercia de la administración hoy arrastra al sistema político. Cuando hay cambios políticos de un grupo a otro, me es igual si la dirección política la ostenta el Partido Nacionalista Vasco, la Izquierda Abertzale, o el Partido Socialista, o el Partido Popular o Podemos, da igual, lo que cambia y la capacidad de cambio que tiene la administración, de facto, realmente, es mínima. Es mínima. Primero, porque las administraciones tienen muchos aspectos ya muy consolidados, lo cual está bien. En segundo lugar, porque hay muchas inercias. Y en tercer lugar, porque el nivel de capacitación de esas estructuras con sus inercias es sustancialmente mayor a la dirección política que le da una impronta al sistema institucional. No hay tanta diferencia entre una opción política y otra porque el propio sistema político tiene una serie de problemas que lo hacen estructurales. Bien. Sigo con Etorkizunarekin y con Gipuzkoa Taldean, el primer terreno de juego. Gipuzkoa Taldean pretende reflexionar de manera compartida sobre la base de dos condiciones. La primera condición es que fundamentalmente tenemos que descubrir quiénes son las personas que realmente están traccionando del territorio. ¿Quiénes son esas personas que toman decisiones en las empresas, en las entidades sociales, en las organizaciones, que están involucradas en la acción y, sin embargo, nosotros no les conocemos? Y, sin embargo, nosotros no tenemos relación con ellos. Hay una gran parte de nuestra sociedad que, sin duda, no tiene ninguna relación con el espacio público y está tomando y haciendo una deliberación interesante en sus respectivos organizaciones sobre el futuro de Gipuzkoa. Nosotros nos hemos propuesto con el think tank de Gipuzkoa realizar esa operación. En segundo lugar, no es suficiente reflexionar. Solo podemos reflexionar sobre la base de las condiciones de acción. ¿Esto qué significa?
que hemos hecho muchísimas reflexiones que tienen que ver con el espacio académico o que tienen que ver con desideratums generales. Pero una reflexión, para que tenga un cierto nivel de efectividad, necesariamente nos tiene que llevar a una reflexión orientada a la acción. Y, por lo tanto, lo que nos hemos planteado en Guipúzcoa Taldea, con la creación de un think tank guipuzcoano, es, primero, involucrar a todas aquellas personas que realmente tienen algo que decir y algo que aportar, que son muchas, pero que, sin embargo, no tienen una relación con el espacio público. Y, en segundo lugar, nosotros queremos que de esas reflexiones salgan proyectos, no solo ideas, no solo desideratums, no solo objetivos, sino que salgan realmente proyectos o inicios de proyecto que de alguna forma después contagien, digamos, al sistema público. Esto es una de las partes importantes que tenemos en Guipúzcoa Taldean. ¿Esto qué significa? Pues que significa que la administración tiene que hacer un esfuerzo importante, tiene que hacer un esfuerzo importante en una doble dirección. Primero, en una dirección externa, involucrando realmente a esos ciudadanos, demostrándoles que esto no es una operación de marketing. Una cosa que vamos a tener que demostrar si queremos que todo esto funcione. Que esto no constituye una operación de marketing, sino que es una tendencia que quien venga después lo va a poder mejorar, lo va a poder aplicar, va a poder hacer cosas. Pero en ningún caso una operación de marketing. Porque hoy cuando llamamos a los ciudadanos y a las ciudadanas, les llamamos a procesos de participación, en la mayoría de los casos vienen aquellos que ya se han identificado previamente con nosotros. Pero eso es como vender frutas a un frutero. No sirve, ¿no? Nosotros queremos que los ciudadanos participen. Aquellos que piensan de manera diferente. Aquellos que tienen una posición a veces contraria a nuestros elementos. Aquellas personas que tienen algo que aportar. Bien. Y también tenemos que hacer un esfuerzo, digamos, de cara adentro, de cara a la propia administración. No comunicamos con la estructura técnica, digamos, de la casa. No comunicamos en líneas generales. Y esto no lo hacemos bien. Y esto es una autocrítica que lo debemos de realizar. Y no lo hacemos bien porque las necesidades del sistema político nos llevan a que nuestro comportamiento esté muy centrado en lo externo. Está muy centrado en lo externo. Está muy centrado en aquello que tiene que ver con la interacción con la ciudadanía, con el espacio público. Pero le dedicamos poco tiempo a aprovechar el conocimiento que existe. Veo que Vanessa ya te has levantado, ¿no? Esto es como... Señale bata. Vale. Bueno, pues entonces queremos tener mejor comunicación también con los funcionarios. Vamos a tener que abordar esta cuestión de una manera mucho más efectiva de lo que hemos hecho hasta ahora. Y en realidad es ahora cuando empezaba yo la conferencia, que era explicar en qué consiste Guipúzcoa Lab. Y lo voy a hacer porque creo que merece la pena 5 minutos. 5, 6, 7 minutos, lo voy a hacer. ¿Qué es Guipúzcoa Lab? Nosotros pretendemos que Guipúzcoa Lab sea la gran experimentación activa del que antes ha hablado el diputado general. Una experimentación activa que reúne fundamentalmente, que tiene un objetivo, y es traer esa nueva agenda política, llevar a cabo una experiencia. Esa experiencia ha sido reflexionada en gran parte previamente en Guipúzcoa Taldean, en el think tank, y queremos con esa agenda poner una experiencia activa en aquellos sujetos de destino de las políticas públicas. Si, por ejemplo, estamos hablando de un proyecto de participación de los trabajadores en la empresa, tenemos que experimentar no en un laboratorio ficticio en la Diputación Foral de Guipúzcoa, lo tenemos que hacer necesariamente en las propias empresas. Eso en primer lugar. En segundo lugar, además de esa experimentación en las empresas, tiene que entrar en juego un segundo actor, que es la universidad. ¿Qué es la universidad? Aquí tenemos al vicerrector de la UPV. Nuestra universidad, en líneas generales, claro que hay excepciones, hay facultades que son excepciones, centros que son excepciones, no está entre las mejores del mundo, vamos a dejarlo ahí. No está entre las mejores del mundo. Y nosotros creemos que una sociedad avanzada
necesariamente tiene que tener unas políticas públicas donde la generación de conocimiento vaya en paralelo con la deliberación y la ejecución de las políticas públicas. Es decir, la generación de conocimiento tiene que ser un acompañamiento necesario. Hoy, ¿cómo actuamos desde la administración pública en relación a la universidad? Pues actuamos como con el resto de los actores. Cuando necesitamos algo, pedimos. Y la universidad viene y dice, bueno, pues vamos a hacer esta reflexión y esto pues se llama tanto. Sin embargo, no estamos acostumbrados a que la universidad conviva con nosotros en el sistema público. Y cuando digo universidad, me refiero a los centros avanzados de generación de conocimiento, que pueden tener un formato u otro formato. Pero es fundamental. Esto no lo vamos a poder lograr en pocos años. Por mucho que en la experimentación activa que nosotros desarrollemos, no vamos a lograr que de repente la sinergia entre la universidad y el sistema público sea perfecta. Pero para que dentro de unos cuantos años eso pueda funcionar, hoy es absolutamente inevitable. Y por tanto, en las experimentaciones que hemos de abordar en Gipuzkoa Lab, vamos a tener un segundo acompañante que es, y un segundo líder, co-líder, que es la universidad. En tercer lugar, hoy se habla mucho de la internacionalización. Muchas de las personas que estáis aquí y que trabajáis en empresas, hoy la internacionalización constituye algo natural. No es sino globalizar nuestros productos, nuestra movilidad, nuestros recursos, nuestro valor añadido. Pero, sin embargo, la administración no ha hecho esa tarea, ni está en proceso de hacer esa tarea. Por eso nos hemos propuesto que en estos laboratorios de Gipuzkoa Lab haya agentes internacionales que se destaquen por, o bien porque son capaces de generar un conocimiento y un valor añadido importante en términos de conocimiento, o bien porque han demostrado en el desarrollo de sus sistemas productivos que generan también valor añadido. Y, por tanto, hay un tercer agente. Y el cuarto agente sería, lógicamente, la propia administración. La propia administración que no va a esos laboratorios diciendo hay que hacer esto. Como yo pongo el dinero, hay que hacer esto. Sino que se acerca a esos laboratorios de alguna forma con un espíritu de co-liderazgo y de coparticipación. Estas experiencias, algunas ya se están poniendo en marcha. Esta tarde creo que tanto el diputado Denis Itxaso como el diputado Imanol Lasa van a explicar muy bien los proyectos que en este momento se están llevando a cabo tanto en Gipuzkoa Taldean como en Gipuzkoa Lab. Pero yo quiero decir una cosa. Después de un año de experiencia, hemos podido comprobar lo difícil que va a ser esto. Lo difícil que va a ser esto. Esto de coordinarnos, en el papel se dice muy fácil, pero la coordinación es algo difícil. Esto de tener el control en un sistema compartido de tantos egos a la vez, pues también es muy difícil. ¿Por qué? Porque nos reafirmamos en lo nuestro, porque queremos que nos miren a nosotros, porque queremos que hagan lo que decimos nosotros, porque queremos que todo vaya según, digamos, nuestra estructura mental. Y si nosotros queremos trascender a esa situación, vamos a tener que hacer un esfuerzo. ¿Cómo funcionan actualmente esos proyectos? Pues de una manera desordenada y de una manera a veces conflictiva y de una manera donde los éxitos son todavía muy escasos. Y por lo tanto, tendremos que demostrar que esto es un camino que se hace al andar. Finalmente, he hablado de Etorkizuna Eraikiz y he hablado tanto de Gipuzkoa Lab como de Gipuzkoa Taldean. Me gustaría hacer una última mención, digamos, a una cuestión que a mí me parece que es absolutamente fundamental y absolutamente relevante. Para que esto se pueda producir, necesitamos una opinión pública, una ciudadanía formada en el sistema cívico. No voy a hablar ni siquiera de la política, sino en el sistema cívico. Ya hace muchos años, en un libro que escribieron Almon y Verba en el año 73, algunos lo recordarán aquí, que se llamaba La cultura cívica, distinguían entre países democráticos y países no democráticos y decían que en los países no democráticos había súbditos, mientras que en los países democráticos había ciudadanos y ciudadanas. Bien, hoy, a pesar de vivir democráticamente, formalmente, en democracias avanzadas, lo cierto es que muchas veces lo que tenemos hemos creado ciudadanos que se parecen más a súbditos que a ciudadanos activos, con una cultura política avanzada, orientada a la comunidad,
orientada a la participación, que sean críticos para la deliberación pública y que ejerzan, en términos democráticos, el control sobre el sistema público. Nos estamos equivocando radicalmente en esta cuestión en el sistema educativo. Hoy nuestro sistema educativo no tiene un nivel de exigencia suficiente en ninguno de sus estratos. No lo tiene. No es un problema de que cuando lleguen las evaluaciones de PISA no tengamos una buena nota o nos comparemos con otras naciones, con otras regiones o con otros estados. Lo cierto es que un sistema, digamos, de opinión pública crítica y avanzada, una democracia avanzada, una sociedad avanzada, requiere de un sistema educativo que tiene que ser necesariamente exigente, muy exigente, en la creación de personas con valores y, por supuesto, con enormes conocimientos, pero sobre todo personas sólidas que sean capaces de crear una sociedad, una comunidad que sea capaz de controlar al sistema político, pero también a la vez de participar. Muchísimas gracias. Eskerrik asko, Xavier. Bai, ez daukagu denborarik galderetarako, Polin. Yo creo que ahora ya está todo bien arreglado y... Bueno, no hemos podido hacer ninguna pregunta porque ya vamos retrasadas, pero siempre invitamos a la gente a participar y además porque Xavier lo tenemos aquí a diario, ¿no? Pero no es el caso de Henrik de Polin y de Miki, o sea que eurentzat galderak egin nahi badituzue, bai aukera izango da, eta mesedez bidalitzazue gipuzkoa.eus/congreso, ze gero galderak, luego taremos preguntas. Pero vamos, tú a lo tuyo. ¿Está todo ok? Vamos a ver. Pues nada, te dejo. No, sí, funciona. So, I'm Pauline and I'm from the Policy Lab. Today I'm going to tell you who are the Policy Lab, what do we do, how we do it, why we do it. I will try to give you a few examples of how we use tools in our project, and I will give you some further information if you're interested in our work. Gure proiektuetan eta beste informazio gehiago ere emango dizuet. Beraz, nort gara. Gu talde txikia gara. Ganbarako kabineteko bulegoa lan egiten dugu, eta ikerketa soziala, diseinua eta beste disiplina batzuk lantzen ditugu. Hementxe dugu diruzaintzako eraikina bigarren solairuan, hor lan egiten dugu kabinetean, hor babesa ematen dio Erresuma Batuko lehen ministroari. Guk hor egiten dugu lan, baina funtsak ez datoz gobernutik, kabinetetik, hainbat saietatik datorkigu dirua. Hementxe ikusten dugu Westminsterreko ingurua Londresen eta hortxe daude sail guztiak, justizia, pentsioak, hezkuntza eta bar. Gurk proiektuen arabera lan egiten dugu hainbat lantalderekin, denak Bretainiako gobernukoaren barne daudenak. Duela hiru urte hasi ginen lanean 2014ean eta funtzionarioen sistema erreformatzeko planaren barruan hasi ginen lanean, hori guztia berritzeko. Guk zer egiten dugu? Ba, politikoei laguntza ematen diegu politikak garatzeko modu irekiagoan, modu digitalagoan, datuetan oinarrituta eta erabiltzaileetan zentratuta. Saiatzen gara gure funtzionarioen gaitasunak hobetzen. E,
egiten dugun gauzen artean, ba, gakoa da espazio neutro bat sortzea, eta bertan politikariak berritzaileagoak izan daitezke. Saiatzen gara, normalen elkarrekin lan egiten ez duten pertsonak elkartzen, eta bertan ba, ezagutzen edo ikusi ez dituzten tresnak erabili ditzakete. Eta guretzat hori garrantzitsua da. Zergaitik, bueno, gu laboratori bat gara eta esperimentuak egiten ditugu ideiekin, ikuspuntuekin eta tresnekin. Eta hori oso garrantzitsua da. Zergaitik, ba, espazio seguru bat eskaintzen dugulako, bertan pertsonak arrakasta izan dezakete edo ez. Eta ez badute arrakasta izaten ez da ezer gertatzen. Funtzionarioak animatzen ditugu gureagan etortzeko, ideia berriak ekartzeko, hoiekin esperimentatzeko. Eta ideia horiek baliagarriak badira, horiek aplikatzen laguntzen diegu. Eta hori edozein espazio fisikotan egin dezakegu, horrelako espaziotan ere ez dela oso berritzailea. Areto hau oso tradizionala da, Westminsterren horrelako areto ugari daude. Ez dirudi berrikuntza sortzeko aretoa denik, baino bueno, hor egiten ditugu. Eta hor ere berrikuntza gerta daiteke, sor dezakegu. Eta hainbat gai lantzen ditugu, adibidez, etxerik ez duten pertsonen arazoa, trenbideen etorkizuna, etxe bizitza, nola eraiki etxe bizitzak toki egokietan, mundu digitalari buruzko gaiak ere lantzen ditugu, hainbat proiektu lantzen ditugu. Arrakasta nahikoa izan dugula uste dugu, baino askotan ez da erresa neurtzen izaten ari garen inpaktu erreala. Gu, bueno, hasi ginen eta jarraitzen dugu lanean, existitzen jarraitzen dugu, eta horrek nire ustez esan nahi du, ba, arrakasta izan dugula. 500 funtzionarekin baino gehiagorekin egin dugu lan, eta tresna kutxa bat dugu, interneten eskuragarri dagoena, eta blog bat ere badugu. Gure proiektuetako batzuek arrakasta izan dute eta kostu txikian gainera. Adibidez jarriko dizuet, gure lehenengo proiektuetariko bat zen poliziaren digitalizazioa. Hau da, tresnak eman nahi genituen, ba, adibidez, delitu bat online denuntziatzeko, salatzeko. Hori ja Ingalaterran eta Galesen dagoeneko ezarri egin da, eta hori esker 3,7 milioi libera aurreztu dituzte. Bueno, zein da gure enfokea, gure ikuspuntua? Agian entzun dituzue gai hauek, baino lau printzipio ditugu. Hoietan oinarritzen dugu gure lana. Lehenik eta behin esaten dugu erabiltzaileetan zentratu behar garela. Hau da, zerbitzu publikoak erabiltzen dituzten hiritarretan. Eta evidentzian oinarritzen gara. Ez ideietan edo intuizioetan edo sentimenduetan, ez frogetan, probetan oinarritzen gara. Eta diseinuak egiten ditugu, baino elkarrekin, hau da, politikoek lan egin behar dute, hiritarrekin, enpresa pribatuekin, udalekin, eta bar, proiektuen zako garrantzitsua den edozein erakunderekin. Eta beste printzipioetako bat, honakoa dugu, prototipoak egitea. Ideiak probatu behar ditugu, behin eta berriro, zentzua duen zerbait lortu arte. Ideia nagusia zera da. Adibidea jarriko dizuet, baliteke politiko batek pentsatzea zerbait ez duela ondo funtzionatzen, ez delako nahikoa azaldu, baina hori ez da kasua. Hori idea, baliteke hasiera-hasieratik ideia hori txarra izatea, ez delako ondo diseinatu. Anekdota txiki bat kontatuko dute, nire lankide bat urte askotan funtzionario ibili da. Eta bospasei urtetan ministerio, barne ministerioan lan egin zuen, baino ez zuen ministroik ezagutzen, eta ez zituen herritarrak ere ezta ezagutzen, eta hori aldatu beharra dago.
Gure ustez, lau printzipio hoiek erabilita politika hobeak egingo ditugu eta dirua aurreztuko dugu. Erabiltzaileak ondo ulertzen baditugu, behar dituzten gauzak sortuko ditugu, ez behar ez dituzten gauzak. Denok ikusi dugu horrelako irudiak iraganean. Jendeak azkenean egiten du, pues egin behar duena, eta beti bide motzena aukeratzen dute. Eta hemen txedugu adibide argi bat. Eta adibide hau benetakoa da. Guk lan egiten dugun tokitik kanpo dagoen parke o txiki bat daga, eta hor ikusten dugu adibidea. Bertan, bueno, Dyson enpresak adibidez, aspiradora enpresak, hainbat eta hainbat modelo probatu zituzten, azkenean egokia zen modeloa aurkitu arte. Guri gustatuko litzaiguke berdina egitea politika publikoekin, baina bueno, ezin dugu berdin egin, ez ditugulako denbora berdinak manejatzen, baina hori litzateke ideala. Hainbat eta hainbat eta hainbat bertsio probatzea, azkenean onena aurkitzeko. Bueno, ondoren hiru osagai ere ditugu: diseinua, datuak eta digitala. Hiru deak. Gure ustez proiektu honenak dira hiru osagai hauek kombinatzen dituztenak. Lehenik eta behin diseinua. Zergaitik diot diseinua? Bueno, esan dugun moduan, goizan entzun dugun moduan, ideia eraldatzaileak sort ditzakelako diseinuak. Diseinuaren bidez ere problema konplexuei aurre egin diezaiokegu, eta problema politikoak, arazo politikoak normalean konplexuak izaten dira. Erabiltzaileetan, zerbitzuen erabiltzaileetan zentratzen bagara, ba ideiak lortu dizakegu arazoak konpondu ahal izateko. Adibide bat jarriko dizuet. Gure eremutik kanpoko adibide bat jarriko dut hasieran. Ez dakit gogoan duzuen denda mota hau, Blockbuster bertan bideoak alokatzeko aukera zegoen. Eta hor erronka zera da. Nola eskaini dezakegu zer pelikulak eskaintzeko zerbitzu bat? Bueno, horrek ez zuen ondo funtzionatu, eta gero Netflix agertu zen, eta Netflixek bere buruari galdetu zion. Jendeak zer nahi du? Jendeak nahi du filmak etxean ikusi. Beraz, erronkak desberdinak dira. Horrekin esan nahi dut, erronka argi definitu behar dugula hasiera-hasieratik. Horrekin egiten baitugu marko edo esparrua. Beste osagai batera pasatko naiz orain. Datuak. Datuak oso garrantzitsuak dira. Zergaitik, gertatzen ari denaren ideia zehatza ematen digulako eta esaten digulako zeintzuk diren erabiltzaileak. Beti saiatzen gara datu kualitatiboak erabiltzen. Datu horiek informazio gehiago ematen digute zeraren inguruan, zer egiten du jendeak, zergaitik egiten du gauza bat eta bestea ez, eta bar, eta bar. Datuen zientzia ere erabiltzen dugu. Zergaitik, horrei esker, datu kopuru handia azkarrago kudeatu dezakegulako, ikusi dezakegulako, eta datu egokiak lortzen laguntzen duelako. Askotan gobernuan ez ditugu datu egokiak, eta hori arazaren parte izan hori da. Eta azken, osagaia digitala, teknologia digitalei esker, jende askoren gana iritsi gaitezke, haien ideiak ulertu ditzakegu, ideiak sortu daitezke horien bidez, edota haientzako garrantzitsuak diren zerbitzuak sortuko ditugulako. Zerbitzuak erabiltzen jarraiteko aukera ere ona da, ba, erramenta digitalogiei esker datuak biltzen joan garelako. Elementu guztiak ez dute tono digital hori, ez dut denetarako konponbidea eskaintzen, baina osagai garrantzitsua bai da. Orain prozesuari buruz hitz egingo dut. Hemen txeduzue gutxi gora bera prozesuak duen itxura. Guk hiru fase nagusi bereizten ditugu. Hau litzateke egoera ideala. Lehenengo fasea dugu. Eta bertan erronka definitzen dugu. Bigarren fasean ikerketa pixkat egiten dugu, prototipo bat egiten dugu eta testeatzen dugu. Eta fase bakoitza beste bi azpi faseetan bereizten dugu.
Lehenik eta behin irekitzen saiatzen gara. Saiatzen gara ideiak biltzen eta sortzaile izaten. Eta ondoren enfokea pixkat itxi egin behar dugu. Zer egin behar dugu? Ba, elementu horietako batzuk aukeratu eta horietan zentratu behar gara. Prozesu guzti horretan zehar, beti saiatzen gara irekiak izaten eta kolaboratiboak izaten. Hemen, pantailan ikusten dena ez dakit oso argi ulertzen den, baino nik argi ikusten dut. Hori bai, beti ez du horrela funtzionatzen, gauzak beti ez dira hain argiak. Baliteke batzuetan prototipoa goizegi egitea eta gero beranduago elkarrera egitea pertsona desberdinekin batera. Hau, egoera ideala da eta gauzak ez dira beti ala gertatzen. Batzuetan lantaldearen barruan egonda ere, bazaia da prozesua ulertzea. Ni polizila bera iritsi nintzenean, esaten, ojo, baina hau zer da, ez dut ulertzen. Baina gero ja, pixkanaka ulertzen dituzu gauzak. Hemen ikusten dugu pentsamendu prozesua. Badirudi kaotikoa dela, komplexua eta zaia dela. Batez ere, hasieran, baino, ondoren pixkanaka, lerro hori geroz eta zuzenago ikusten dugu. Bueno, gure erramentak eta gure teknikak. Dagoeneko aipatu ditugun gauzak erabiltzen ditugu. Adibidez, talentua, erabiltzen dugu ere, ba, elkarrizketak. Erabiltzen ditugu diseinua, hori oso garrantzitsua da, diseinuaren elementua. Horrez gain, erabiltzen dugu beste gauza bat da, ba, aldaketarako txartelak, azken finean, hainbat eta hainbat teknika erabiltzen ditugu, oso teknika desberdinak eta hori guztiak interneten daude eskuragarri. Adibide batzuk jarriko dizkizuet, akusteko nola erabiltzen ditugun tresna eta teknika horiek. Politikoekin batera saio bat ko-diseinatzea, delkarrekin diseinatzea. Bueno, proiektu honetan ikusiko dugu nola erabilidatuak etxe bizitza gehiago sortzeko, eraikitzeko toki egokietan. Hori tokiko gobernantzako departamentoren barruan egongo litzateke. Proiektuaren hasieran politiko batzuk jarri genituen, mai gainean, argazki hori erreala da, horrelakoa izan zen egin genuen saioa. Politikari hoiek, hainbat aldetako politikariek, hainbat batzuk departamentu edo sail berdinekoak ziren, baina beste batzuk kanpoko beste sailekoak ziren. Beraz, disiplina anitzekoak. Eta zer egin genuen? Froga safari bat egin genuen. Izen arraroa pixkat, apur bat izen arraroa da, baina horri esker identifikatu genuen egun gaur egun arte egindako ikerketa onena. Eta ondoren ja datu guztiak hainbat kategorietan sailkatu genituen eta saiatu ginen hori guztia modu bisualean aurkezten. Modu horretan politikariek eta parte hartzaileek fisikoki ibiltzen doaz aretoan eta geltoki edo bakoitza bisitatzen dute. Hor gelditzen dira, datuak ikusten dituzte, datuen inguruan pentsatzen dute eta horren inguruan hitz egiten dute. Datu horiek oso modu bisualean aurkeztu dira. Gure ustez oso modu eraginkorra da talde batek datu kopuru oso handia modu azkarrean aztertzeko. Izan ere, politikoak ez daukate denbora asko, ez daukate denbora esertzeko, artikulo eta txostenak irakurtzeko, ez dute denbora. Beraz, guk egiten dugu lan hori haientzat. Eta horrekin amaituta zer egiten dugu? Ba, animatu egiten ditugu erabiltzaileen lekuan jartzeko, nortasunak sortzea eta irudikatzea eskatzen diegu. Sarritan ez dituzte erantzunak eta sarritan kosta egiten zaie ariketa hau egitea. Eta normalean ez dira benetako datuak erabiltzen, baina guk egiten duguna da animatu haiek erabiltzailearengan pentsa dezaten.
politikak ez dira honetan oinarritzen, ariketa bat da, empatia sortzeko ariketa bat da, amaierako erabiltzailearekin. Gero aurrerago proiektuan metodoak erabiltzen ditugu, bestelakoak, ausazko eta irudikatutako pertsonaia horiek sortzeko eta gehiago garatzen ditugu. Gero, erabiltzaileen mota bakoitzarentzat, haiek identifikatutako erabiltzaile bakoitzarentzat prozesu bat pentsatzen dute. Etxe bizitza bat pentsatzeko prozesua. Eta azaldu behar dute zein datu erabiliko dituzten une bakoitzean. Hor zalantza asko sortzen dira. Eta orduan konturatzen gara, ba, gauza asko ez dakigunaz. Eta honekin amaitzen dugu. Hau da, etxe bizitzari buruzko datuen mapa bat. Elkarrizketak egin eta gero, eraikitzaileekin, datu zientzialariekin inkestak egin eta gero, hemen ikusten ditugu prozesu horren elementuak. Prozesua orokorrean ikusten da, ez daude xehetasun asko, baina fase bakoitzean ikusten dezakegu zer nolako esku hartzak egon behar diren. Ideia oso orokorrak dira, eta pentsatu egiten dugu eremu bakoitzean zer egin behar dugun eragin aliketan diena izateko. Jasotzen ditugu fase guztiei dagozkien datuak eta baita esku hartzenak ere. Esan behar dizuet, edo eman diezazuek eta hemen adibide bat. Nola da horrela lan egitea? Proiektu hauen erdia hauteskunde orokorrak zirela eta gertatu ziren, gu noski ez genuen hori espero. Ezin izan genuen ere ez egin galdeketa publiko handi bat, hauteskundeak zirelako, eta horrexegatik lan egin behar genuen hasieratik gurekin lanean aritu zirenekin, baina proiektuetan horrelakoak gertatzen dira eta oztopoak gainditu egin behar dira. Etnografia zinematografikoarekin zer ikusia duen beste adibidat azalduko dizuet proiektu hau garraio sailarentzat egin genuen. Haiek laguntza eskatu ziguten argiago ikusteko zer nolako izan zitekeen trenbidearen etorkizuna eta trenbide bidezko garraioarena. Guk filme etnografia erabili genuen ulertzeko zer nolako biztanleek erabiltzen duten trena. 9 bidaiari filmatu genituen, haien bidaian, haien bide lagun izan ginen, metroan ari zirela, Londresen adibidez, trena hartzen zutela, eta behatzen genuen zer urratxe ematen zituzten, zein zailtasun zituzten, eta galdetzen genien ere ea zein zailtasun zituzten, eta nola ikusten zuten prozesu hori. Eta gauza bat esan behar dut film etnografiari buruz. Etnografia hau ez da, etnografia tipikoa, ingurune akademiko baten egiten dena, zoragarria litzateke, hilabeteak eman alizatea, pertsona hauekin, hori luxua litzateke, horrela ulertuko bai genuke, xehetasun handiz, nolakoa den haien esperientzia. Hori zoragarria litzateke, baina ez daukagu denborarik hori egiteko, beraz, hori ezinezkoa denez, haiekin joaten gara, denbora tarte labur batean, egun erdiz, egun oso batean, nahiz eta oso denbora gutxi izan, bada modu interesgarri bat haien esperientzia nola baitu ulertzeko, nahiz eta ulermen partzial bat lortu, balio digu. Gero, egiten dugu ere diseño espekulatiboa, hau da, hainbat etorkizun desberdin eta posible imaginatzen ditugu, garraio bide horrentzat. Hori egiteko, erabiltzen ditugu, garraio sailak emandako datuak, eta saiatzen gara jakiten ea nola eragin dezaketen datu horiek bidaiarien etorkizunen. Datu horiek erabiltzen ditugu eszenario posibleak pentsatzeko, grabazioak ere erabiltzen ditugu, eta
produktu bat diseinatzen dugu, produktu berri bat, etorkizunean egon daitekeen produktu bat, adibidez, trenbideen mapa berri bat, ibilbideen mapa berri bat, telefonoan eduki dezakegunak, gero ideia horiek testatu egiten ditugu erabiltzaile errealekin. Hemen beste adibide bat duzue, zartzearen etorkizunari buruz. Hemen saiatu ginen tailer publikoak antolatzen esploratzeko ea zer nolako erreakzioa zuten parte hartzaileek gizarte zartu baten hainbat ezaugarriren aurrean. Tailer batean, adibidez, zartzea eta lana jorratu ziren eta hasierak zailak izan ziren, batzuetan zaila izan zen parte hartzaileentzat imaginatzea etorkizun hori. With Strange Telemetry izenako agentzia bat dago, eta agentzia horrek sortzen ditu horrelako irudiak, hor ikusi ditzakezuna bezalakoak. Denda bat da, etorkizuneko denda bat. Eta denda honetan, azaldu genien, nola funtzionatzen zuten gauzek. Azaldu genien, eta gero parte hartzailei esan genien nola reakzionatuko zenukezuk ingurune horretan. Imaginatutako etorkizuneko ingurune bada, nola erreakzionatuko zenuke. Beste bat egin genuen ere bakartasunari buruz, batzuetan jendeak hori esaten zuen hain zuzen ere, ba horrelako dendek bakardadea iradokitzen zutela, hobeto da jendearekin elkarrera gina edukitzea, guk lan egin beharko bagenuke, edo horrelako denda batera sartuko baginateke ez dakit gu eroso sentituko garen adinduak izan da. Eta gazteek ere, ba, ez dakit nola lan egingo lukete gazenek adinekoekin, horrelako zalantzak sortzen ziren. Metodo oso eraginkorra izan zen elkarrizketak pizteko eta eztabaidak sortzeko. Biztanleekin batera diseinatzeari dagokionez beste proiektu bat amaitu berri dugu, eta zen alokatutako etxeetan bizi zirenen eta etxe jabeen arteko harremanari buruzkoa. Harreman hori hobetu nahi genuen, eta biztanleek parte hartu zuten proiektuaren fase desberdinetan. Hasieran saio bat antolatu genuen definitzeko zein izango ziren erabiltzaileen talde gakoak, hau da, zein taldeetan jarri nahi genuen arreta. Horregatik, saioak eduki genituen, etxe jabeekin, etxeetan alokatuta bizi zirenekin, eta proiektuaren beste momentu batean, aurrerago, ere, solasean aritu ginen, etxeetan alokatuta bizi ziren pertsonen elkarteetako kideekin, gobernuzkanpoko erakundeekin, etxe bizitza eremuan lan egiten zutenekin, politikariekin, denok elkarrekin hausnartzeko eta pentsatzeko gai nagusien inguruan, noski guk datu guztiak aurkeztu genizkien aurrena. Eta hori abia puntutzat hartuta, ziren hausnartzen, informazio horren guztiaren inguruan eta funtsezko edo gai nagusien inguruan. Horrela, hasial izan ginen prototipoekin lan egiten eta horiek garatzeko ere aintzat hartu genituen etxe jabeak eta alokatuta bizi ziren pertsonak. Gure tresnei buruz gehiago jakin nahi baduzue, informazioa erraz lortu dezakezue, sartu ona, Open Policy Making Toolkit informazioa duen gunera. Googleen hori sartuta aurkituko duzu. Badaukagu ere blog bat, gure webgunean, liburu bat argitaratu dugu ere. Lucy Kimboleki datzitakoa, bera diseinatzailea da. Eta hasieratik aritu da gurekin Policy Lab-en lanean. Uste dut honekin amaituko dela, mila esker. Mila esker zuri, Polin, baditugu galderak, baina bakarra egingo dugu ordua dela eta. Eta galdera hori da,
gobernuko sailek duten jarrerari buruz eta politikariek duten jarrerari buruz. Nola ikusten zaituztete? Saiestu egin nahi zaituztete edo uste duzu haiek erabilgarritza jotzen dutela zuen lana? Ba, esango nuke zagoela erantzun bakarra. People departments, policymakers are coming to us. We don't have... Orain arte zortea eduki dugu, politikariak ez direlako iesi ibiltzen, ez gara hien atzetik ibili behar, baten batek komentatu die, gure proiektuak zertan datzan, eta iruditu zaia interesgarria dela, eta horregatik gugana etorri dira. Erreakzioak denetakoa daude, batzuei izugarri gustatzen zaie, esaten dute zoragarria dela, gehiagotan egin behar dutela, eta beste batzuk ordea esaten dute, bueno, ba, guazen probatzera. Beraz, etorkizunean, espero dugu, pertsona horiekin ere lan egiteko aukera izatea, balioa antzematen ez duten horiekin, irekita egon behar gara, lan egiteko modu berrien aurrean. Eta argi dago aldaketak ez direla bete errazak. Mil esker, Polin. Resolving this. Eskerrik asko teknikariei laguntzeagatik bere arazoak konpontzen. Solosaldiari ekingo diogu orain. Estenatoki apurtxo bat aldatuko dugu eta estenatoki aldatzen dugun bitartean, nik aurkeztuko ditut urrengo gonbidatuak. Bueno, gauzak egiteko modu berri bat lantzen ari garela, entzun diogu Xavier Barandiarani hau esaten. Eta administrazioarekin batera nor dago, etorkizuna eraikitzen. Eragile ezberdinak daudela esan digute, eta hemen dago euren ordezkaritza bat. Proiektuak benetan ezagutzen hasiko gara. Oraino gonbidatuko ditugu solasaldi baterako. Zue kaldereriatik Josu Egaina daukagu, ongi etorri eman nahi zugu. Karri, ze izen guztiak ez dakizkit memoriaz. Ongi etorri, Josu, bai joango gara, igual esertzen apurka, mesedez. Zemuz, nahi duzun lekuan. Bueno, ni printzipioz eskina batean jartzeko esan diate, beraz, bestela guruzun lekuan. Ulmatik Raúl García. Ongi etorri, Raúl, eta eskerrik asko gurekin izateagatik. Orkestratik Miren Larrea. Kaixo, Miren, ongi etorri. Mondragon Unibertsitatetik Ainara Udaondo dator. Kaixo, Ainara, ongi etorri. Eskerrik asko. Eta Iseatik Aitor Orobengoa. Ongi etorri, Aitor. Eguardian. Nire herriko bat, herri berdinekoak gara. Bueno, eskerrik asko, ongi etorri guztioi. 45 minutu inguru dauzkagu hitz egiteko, bueno, hemen ikusi duzu, kanpoko jendea dagoela eta noski suposatzen dut, ez dituztela zuek ordezkatzen dituzuen erakundeak edo enpresak esagutuko. Laburbilduko duzue ze proiektutan zabiltzaten etorkizuna eraiki zen eta zer den zuen enpresa? Eurek bereziki eurek jakin dezaten, nik ere bai, bide batez. Ni hasiko naiz. Guria da, enpresa txiki bat, hoi lagunekoa geha, Gipuzkoako enpresa txiki bat, betikoa. Eta, bueno, kontuatu ginen, egoera aldatzen egin galazko, eta egoera aldatzeko problema genituela. Horun, zartu ginen proiektua lankideen partea ditzen. Jende implikatua genuen, baina genuen arazoa benetan proiektuan zartzeko. Hogei lagun zarete. Hogei lagun geha, horia. Eta desafio dana gertaten txian, azkenien problema bihurtzen txiala. Horren, jendean implikazio hori lortzeko parteitza behar genuen. Ez genikin nola egin. Horren, pixkanaka hasi gineko kontura, ez zun funtzionatu, eta bueno, Mondragoko Unibertsitatea jarri zen gurekin kontaktuan, eta pixkanaka egin hasi ginen. Iruizdi azken batean, konfiantza, informazioa eta formazioa. Kaldereria ze egiten duzue? Kalderak? Estruktura metalikoak. Estruktura metalikoak. Makinentzako, eta bueno, danak oso seri txikiak, oso desberdina, material desberdinekoak, neurriak egindakoak, oso prototipoa dira, eta hortako behar du malgutasun handi bat.
Eta hori lortzeko behar du jendearen implikazioa, partaidetza, iritzia, formazioa, eta behar asko genuen ba, zerbait zertzea. Sistema vertikalak etzigun lagatzen hori desarrollatzea. Eta unibertsitateari deitu zenioten edo zemen aldu diaretartean badago? Bidez, urolako mankomunia bidez, ba, kontatu agresen gurekin, unai elortzakin behar jarri zen gure kontatuan, enteatu zen gu zerbait egin egin nula, eta harik nasi ginen. Ja, ia urte bete guaz berekin, eta bueno, oso gustora. Bueno, hori entzun nahi nuen galdetu garen gustora, ala ez. Eskerrik asko. Orkestra, zer da orkestra lehenengo, eta ze funtzio daukazu ekimenean? Airen. Orkestra lehiakortasuneko Euskal Institutua da, beraz, ikerketa institutua da Deustoko Unibertsitatearen baitan, sortu zena, eta lehiakortasuneko gaietan aritzen dena. Eta, bueno, proiektu honen baitan, nik uste dut gaur hainbatetan aipatu izan da, eta aurkezpenak egin dituztenean, safe place, safe space, hau da, horrelako gune seguru batzuen beharra esperimentaziorako, ez? Eta bueno, orkestra Foru Aldundiarekin batera urteak daramatza ekintza ikerketaren bidez era honetako espazio batzuk sortu nahian eta horretarako lanean eta etorkizuna eraiki zen baita lantzen ari garena da hain zuzen lurralde garapenerako laborategi bat non gobernantza berri baten eraikuntzan ari garen lurralde garapenerako. Egia da orain arte batez ere garapen ekonomikoaren baitan aritu garela, baina pixkanaka gai sozialagotara zabaltzen ari gera. Eta egia da baita ere, aktoren aldetik, batez ere Foru Aldundia eta eskualde garapen agentzien arteko gobernantza lantzen aritu garela, baina bete-betean ari gara, jadanik hori zabaltzen, beste aktore batzutara, eta baita Eusko Jaurlaritzari, eta abar. Baina harreman instituzionalak, ez, dia zuena? Bueno, azken, lortzen ari garena da, harreman instituzionalen kate batetik aziz, enpresetaraino iristen gara, eta adibidez, momentu honetan, adibide bat jartzeko, Industria 4.0 politikak eta garatzeko agentzietako teknikariak enpresetara joaten ari dira eta helburua da 500 enpresetara iristea hilabete batzutako epean. Beraz, bai kate instituzionala bai, baina enpresetaraino iritsiz, hori da helburua. Zuk esan duzu, oso pozik daude zuek, badakite zea epe luzeko zea erronka dela, baina pozik Bai, ni ikertzailea naizen aldetik oso pozik espazio hauen aldeko apustu hori ikusteagatik hasteko eta gero esango nuke, naiz ni ba enpresak izan beharko dute pozik dauden edo ez esan behar dutenak egiten ditugun ekimen konkretuekin, baina nik uste dut hasteko eta hemen goizean aitu degunarekin jadanik laborategi hauek edukitzea eta abian aritzeak baita ere zenbait porrot eta ikasketa positiboki baloratzera eraman behar gaituzte. Orduan, alde horretatik oso pozik. Bai. Erakundeak ekimen honetan sinisten benetan ari direla sentitzen duzu? Bai. Zaukat. Bai. Raúl, azalduko diguzu zer den Ulma eta zertan ari zareten? Zuek ere parte hartze prozesuetan sartuta zaudete, baina enpresa asko handiagoa da. Bai. Ulma talde kooperatibo bada, oinarrituta, sortzi enpresa kooperatibo, sortzute Ulma taldia, eta bueno, Mondragon talde barruan gaude. Bai? Orduan, bueno, talde industriala, eta bueno, ba, kooperatiba izan da berez parte hartze prozesuak, zentzu batzutan ja, bueno, automatizauta dauzkagu, ez? Ba, parte hartzea kapitalian edo emaitzetan adibidez edo parte hartze instituzionala, gure ba batzar nagusian, gure organotan eta barrez, baina bueno, parte hartzea kudeaketan eta hortan datza gure kolaborazioa Mondragon Unibertsitateekin eta proiektu honen barruan, ez? Ba hori berez kooperatiben oinarrian badago, ze guria dan enpresa baten nola ez du parte hartuko, bai? Baina, bueno, zela baita, ba ez dugu hain ondo landu, historian eta bine bate asignatura pendiente bat bezala eukidugu hor, bai hartzen da parte, baina, bueno, baina horre hori ez da gure igual indargunerik handizinarez. Orduan, bueno, ba horrekin hori ikusitza, hasi ginen, sartu ginen proiektu honetan, eta bueno, proba piloto bat egiten gaur egunean Umako kooperatiba baten, Uma Arkitektura Solutionsen, eta bueno, aurrera doia proba piloto hori, eta bueno, neko itxura politiak. Umak zenbat langile dauzka?
Zenbat bai Ulmak zenbat langile dauzka? Ze esa kaldereria zuek kaldereriak 20 langile dauzka, zuen kasuan 4500 pertsona, bueno, Euskal Herrian 2000 eta zerbait eta gainerakoa ba bueno, atzerrian. Ulman egiten dituzue andamilloak eta bueno, gauza asko. Kalian ikusten dan igual dira andamioak, baina bueno, hori da gutxineko gauza asko, bi ingenitza dauzkagu barruan eta ba produktuak hemen supermerkatuak erosten ditugun produktuak enpaketatzeko makinak eta bar eta bar. Vale. Eta talde bat dago bereziki innovatzeko ese aparte hartzea sustatzeko lanetan. Bai, bueno, un mataldeko zerbitzu zentraletatik jarri dugu martxan proiektu hori eta bueno, gero aukeratu dugu ba enpresa bat edo ba horre proba pilotu hori egiteko eta hortik ikasteko. Urte bete daramazu, ez? Gutxi gora bera lanean zea proiektu hauetan, bueno, bera oso posik, bueno, zeu ere bai, ez? Bueno, baikor, zure esperientziaren arabera badakit ez dela asko, baina bueno, abia puntutzat hartzeko. Ba, posik, batez ere, bueno, ikusten ditu zaltasunak, bai, nun dauden. Orain hitz egingo dugu horri buruz. Eta posik, ze, bueno, esan duten bezala, pendiente gukan asignatura bat zan, ez? Zela da posible guria den enpresa baten, hori ez egotia, gu ez egotia hain gustura horrekin, ez? Eta, bueno, ba, horre topa ditugu tresna batzuk, itxiko era batzuk, zera batzuk, eta, bueno, ba, horrekin posik, bintzat, asmoa da hortik etatzea ba, tresna bat edo itxeko era bat ba, parte hartzea kudeaketan lantzeko. Eta danok egiteko garbi zer dan, ze bakoitzari galdetu eskeo, bakoitzari esatetzu gauza bat ez. Bintzat, adostu zer dan parte hartzea kudeaketan, zenbat arlotan banatzen dan eta gero nola landu hori ez. Ainara, zuzabiltza bi enpresekin lanean, ba, zer da parte hartzea lantzea? Ze esaten diezu, nola laguntzen diezu? Bai, ba, egia san hori, Mondragon Unibertsitateetik bueno, ba bagabiltza, ez, apur bat prozesu realen bueltan eta hor bide laguntza eta aholkularitza eskainiz, ez, apur bat etorkizun eraikizek eskaintzen digun marko honetan, badauzkago hori, ez, ba hitzarmen marko konkretu batzuk eta ari gar lanean bereziki hori, ez, ba partaidetza sustatu nahian gure enpresa egunduran, badauzkago beste proiektu konkretu batzuk gehiago dijoastenak hori, ez, ba lurraldearen desafioak identifikatuz, apur bat eragile sozioekonomikoak ekonomiko ezberdinekin lanketa bat egin eta apur bat ditugun indargunetatik eta erronketatik ba, zenbait ikerketa prozesu martxan dauzkagu. Egia da, hori ez, apur bat ari nintzen pesatzen zertan gabizen eta zein izan beharko leuken gure rola, ez, unibertsitate moduan eta, bueno, Xabierrek oso argi esan daulen, ez, lankidetza marko hau, ba, ez dela erresa, potentzial handikoa da, ez, zalantza gabe, ba, gaudelako oso izare ezberdinoko eragileak elkar lanean eta hor barrera batzuk hausten dira lehenengo aldiz, eta uste dut hori oso importantea da, eta, bueno, pues, mai inguru hau da, ez, apur bat horren adirazle, eta ibili naiz pensatzen apur bat hori, ez, ba, egiten dugun horretan eta apur bat unibertsitateak olako marko baten zer rol edo eduki beharko genuken, ez, eta pixkate ba, entzundako tigo izan zehar, eta ba, ideia batzu bai hartu ditut, ez, eta uste dut unibertsitate moduan hori badago, hor badaukagula erronka potente bat, ez, rol proaktibo bat hartu behar dugulako, apur bat uste dut gizarte eraldaketa eta gizarte garapen integral baten agente funtsezko garela, eta rozea behar dugula beste agente batzuekin, osea, ez dago zalantzarik horretan, osea, kurate arazo realen bueltan jardun behar dugula, desafio realen bueltan, eta horretarako ba, moduak eta egitekoak garatu behar ditugula. Eta gure lana hor dago, nik uste dut ba, hemen esperientzia realak hor daudela, guk egin behar duguna da ikertu, sakondu, gainera hori uste dut apur bat ba, ikerketa metodo kolaboratiboen bidez egin behar dugula, eta rondo asmatu behar dugula, pertsona erdigunean jarriz, eta nahi baditugu eragileak implikatuz, prozesuetatik, hasieratik bertatik implikatu behar ditugu, hor badaukagu zer esana. Uste dut beste funtzio importante bat, badaukagula, esperimentazioa da, ez, apurat funtzetako bat etorkizunaraik izan barruan, esan dugu, esperientzia batzuk arrakastatxoak izango dira, beste batzuk ez, baina hortik ikasiko dugu, praktikatik ikaste horretan eta sistematizatuz eta elkarre gandik ikasteko hor badago lan importante bat egiteko eta rol bat bete dezakegu. Gustatuko litzaidake edo uste dut unibertsitateak ere bete dezakera beste rol bat, eta da konfluentzia espazio bat izatea. Osea, oso eragile ezberdina gabiz, ari gara, ez, administrazio publikoa nola erakarri gizarte antolatura, herritarrangana, uste dut badaukagula gure izaragatik hori, ez, ba, olako plataforma, konfluentzia plataformak sortzeko, ba, bueno, ekarpena egin dezakegula.
eta gero, zalantza gabe, ba, pizke bat kokatzen az hori, ez, lurraldeko erronketan, eta berehala datozkit hori, ez, ba, lurralde osaltzen dugun personon kapazitateak, hor daukagun kapital humano, kultural, sozial hori, eta izugarrizko hori, ez, berantzukizuna daukagu apurat hezkuntza erakunde eta unibertsitatetik bereziki, ez. Eta ez naiz ari bakarrik etorkizuneko, apur bat egun dauzkagun ikasleetaz eta egongo diren herritar potentzialetaz, hor bai, landu beharko dugu teknikoki, ba, aurreratua dan gizarte bat behar dugu, baina baita zenbait baliotan eta bere gularen protagonista den gizarte bat nahi badugu, hor badaukagu lan egiteko esparru importante bat, eta nola lagundu baita ere profesionalei, oza, lifelong learning lehen urten da, ez, apur bat hor badaukagu uste dut formazioak eskaintzak egiten ditugunean, apur bat hori, ez, ba, arazo real, horren bueltan badagoela eskaintza importante bat, eta izugar, eskonetzen gizuna daukagula hor, eta etorgizuna da egizek nola bait, ba, egia da, ba, marko ambiziotsua dela, eta elkarrek ekintzangoa zela gauzak eginez eta oztopoak hor daudela, baina uste dote zentzu horretan marko interesante bat eskaintzen duela. Eta hor kokatu beharko genukela unibertsitate gure rola eta saiatzen gara. Ba, bide lagun izaten, apurat ezagutza eragileen eskura jarriz eta hortik ikasiz eta hortan gabiz. Vale, eskerrik asko. Aitor, oro bengoa, zuen proiektua apur bat ezberdina da, ez? Konta iguzu. Ba, guk egia esan bi proiektu ezberdin dauzkagun. Egia da. Berez izea da ikerkuntza laborategi bat Mondragon Korporazioko ingenieritza baltzu ero dibiziokoa. Gure dibizioak 2000 lagun dauzka, bertan lanean, eta bueno, sortzen interpretan nagusi daude, ba, LKS, LKS ingenieria, ondoa, Mondragon lingua eta bar, eta gure eginkizuna da gure interpretzen ikerkuntza areagotzea, interpretza zerbitzu berria sortzea eta ekintzailetasuna bultzatzea. Hortan guk bi proiektu daukagu, bat igazko deialdian lortutakoa eta bestea berriz aurtengo deialdian. Aurtengo leialdian daukagu proiektu bat deitzen dena etorkizuna elkarrekin eraiki, eta oso izen antzerakoa da, eta zer egiten dugu ba. Guk dei bat zabaltzen dugu, bai korporazioan eta bai oro bar Gipuzkoa osoan, eta esaten duguna da, enterpresok baute daukazue gazte bat zuen enterpresa hartu zeile betez eta jarduera ero produktu berri bat abian jartzeko erabiltzeko asmorik, ez? Ze enterpresetan izaten dira ba, produktuak iaia puntu-puntuan daudenak, egoten dira beste produktu batzuk ba, inoren ardurapean ez daudenak, alegia ez daukate zuzendari bat, ero lider bat hori merkaturatzeko, ero egoten dira beste produktu batzuk produktu amaituta egon daitekena, baina merkatuko plangintzarik, azterketarik ez dena egin. Hortan guk dei bat zabaltzen dugu, enterpresetatik iristen dira proposamenak, eta aukeratzen dugu 15 proiektu. 15 proiektu horiekin lotuta egon daitezkeen pertsonea titulatu, baina langabetuak diren profilak zehaztu egiten ditugu, eta gero lanbideren bitartez zabaldu egiten dugu deia, esan ez balako proiektua dauzkagu. Eta hortan, seile betez, guke soldata on bat ematen diagu, babestu egiten dugu, zuzendu egiten ditugu, eta sei hilabeteren buruan berriz, ba, produktu horrek aurrera egin izan du, askotan merkaturatzeko aukeria izan dezake, eta lortzen bertan ari zen diren gazteek batzutan ehuneko 23an lortzen dute enterpresan jarraitzea ero proiektu berri horretan sartzea eta bueno ba enterpresei lagungarri gertatzen zaie halako prozedura baten sartzea zegaitik gure azken helburua nolabait esateko ez da bakarrik produktu ero jardura berriak eta gaztei lana ematea, baizik eta momentu honetan krisialdiaren eraginez gure enterpresa kukilduta daude. Kukilduta beldurti dira. Krisi bat igaro izan dugu, krisialdi hori oso gogorri izan da, eta berriz ba, krisialdi horren eraginez enterpresetan ikerkuntza gutxitu eginda. Momentu honetan barne produktu gordinaren 1,8 besterik ez da erabiltzen. Barne ekintzailetasuna loti dago, erabat loti, eta orokorrean gure ekintzailetasuna loti dago. Eta gure asmoa da,
alako ekintzen bitartez ekintzailetasuna berpiztea gure enterpresetan. Euskal Fast Fooda bultzatzen ari zarete, ez? Beste da, beste hori ze bai. Eta hori da, duela bi urte lortutako proiektu bat, ez? Bueno, eta harrera ona izan du? Bai, harrera bai, bai. Bere jatorria erotorrera oso polita da, zen nik harremana izan nuen urtetan ba, Ferrariko informatiko nagusi bat egin, ez? Bere izan zen Ferrari formula bateko taldean informatika sartu izan zuena, eta hori arrasatera etortzen zen maiz, ba, nirekin egotera, eta halako baten esan zidan, ez dudan ulertzen da, euskal sukaldaritzak eta orokorrean gastronomiak daukan indarra ikusita, zelan jarraitzen duzuen pizza jaten, ero kebab jaten, ero sushi jaten, ez? Eta horrek eraman gintuen pizkate horren buruzko hausnarketa bat egitera. Konturatu izan ginen, esate baterako, ba gure baserritarren errenta, edo landa ustiapenen errenta azkeneko 25 urteetan erdira jaitsi dela, erdira. Eta horrela jarraitu ezkero, hemendik 100 urteetara, gure baserritarrek eta landa ustiapen jabek, naiz da gauda egun lanean jarraitu, 0 euro lortuko luketela, ze ez daukate balio erantzirik. Eta hortan, etorkizuneko produktuak behar dira. Eta gure artean, momentu honetan, persona bakoitzak gu geuk urtean 10 kilo fast food jaten dugu. Eta horretan ematen dira ia 50 euro. Zan, joera hori ikusita, nire lagun Ferrarikoaren gomendioari jarraituz, ba, sortu izan dugu proiektu bat, etorkizuna eraikizera aurkeztu izan genuena, eta hor egin izan duguna da, beste jendeari galdetu, ze ideia izan daiteken egokia euskal janari laster hori sortzeko, eta gero horretaz aparte kontratatu izan ditugu sukaldari gazteak. Guzti hori Baskin Health Centerekin laguntzarekin, eta kontratu horren bitartez garatu izan ditugu, momentu honetan izango ditugu, 22 prototipo berri, eta bietatik batzuk oso interesgarriak izan daitezkenak. Bueno, ikusten ari gara beraz gauzak mugitzen ari direla, baina 20 pertsonatako enpresa batean, zuen helburua da, negozioa aurrera bultzatzea, baina eta horrelako proiektu batean sartzeak ez du karga bat suposatzen, ez da zama handia edo... ez, berez ez. Nahiko arrez egin dugu. Azken batean da konfiantza langile eman, dago pixkanaka bere dinamikak bultzatzeu aldaketak egitea. Eta zer adibidez, adibideekin kontatu diguzun hori egiten aritzen? Ordutegia libre xamarra dira, o libre dira. Langile batek garratzen zimaldi bat horoko izetortzen da adibidez. Baina beti helburua da piezak atetik fetxan erten behar dutela. Eta hori unibertsitateak emandako aholku esker martxan jarri. Bai, esker, nozak unuke. Enpresa vertikal baten oinarri askot izatea dana helduta egitzea, kontrolatu egitzea, baina hori enkorsetzatu egiten. Produziodako hori ez da ona. Horro, neakien hori kentu horizontal bihurtu, eta askatasun bat eman. Helburu azken batean da piezak atetik ateatzea. Ez langile bat, efitxatzea, zazpiterriatea maiterrita. Eta inguruko enpresei, zera, gomendatzen diezue horrelako prozesuak bultzatzen? Ba, oso gomendatzen dira. Bakarrik gure problema bat dala, kanpoan ez dagoela, ejemplo ondirik. Txatarraro gita esplikatzea, metodologia garbirik ez dago... Baina zuek zarete aitzindari, horrek ere nolabaiteko arrotasuna eman berazuz. Puntxu bat. Bueno, izugarrizko ereduak sortzen ari gara, ez, miren? Bai. Egia esan, nik proiektuan komentatzen dut behin baino gehiagotan. Kanpora joaten garenean, da adibidez, lehen Norvegiako kontuetaz aritu dira, eta nahiko harreman jarraitua daukagu proiektuan Norvegiako beste unibertsitate batekin, eta benetan formakuntzak ematen ari gera Norvegian, era honetako hemen landutako metodologiarekin, han beraiek, unibertsitatea eta udaletxe bat, kasu honetan, elkarrekin lanean aritzeko, beraz? Nik uste dut badaukagula arrazoia, bai, arro sentitzeko sortzen ari garenaz. Zergatik ostatzen zaigu hainbeste adibidez ordutegi kontu bat, osea, badirudi gauza simplea izan barko litzatekela, ez? Piskat de kajon, aldatzea. Ez? Azkenean produktuak aurrera ateratzen badira? Nik ordutegien azakit, baina azkenean nik uste dut lehen hemen aipatu da, bai, hausnarketatik ekintzara pasatzea zenbat kostatzen den eta ze zaila izaten den. Eta askotan,
zenbait rutina hain ditugu barneratuak, naiz eta zutani orain ados jarri bai, komenigarria litzateke ez dakiz zer egitea, denbora asko baldin badaramagu berdin egiten, ba hori aldatzeko, ba denbora hartu behar da eta metodologikoki ere modu batzutan landu behar da ekintza horretara iristeko, ez? Orduan, bai, badirudi erraza izan behar duela esatea erraza delako, baino oso barneratuta dugun zerbait baldin bada asko kostatzen da. Bai, eredu piramidalak, bai. Ez? Bai. Eta igual, bueno, 20 lagun dituen enpresa batean, guztiok ezagutzen duzu elkar, baina 4.000 zarete Ulman, hori igual zailagoa da, ez? Baina nola jarri duzuen martxan aldaketa prozesua? Ze gomendio eman dizkizuet unibertsitatetik? Bueno, nik uste dute metodologia dala garrantzitsua bai, ez? Eta zailtasun handi bat da hori engranatzea ba, beste enpresak martxan dako edo beste prozesu batzukin, ez? Ahi ez, ba, bueno, egitura vertikalak egitzen ditugu askotan, enpresatan, ez? Bera, jerarkia oso vertikalak, orduan kago, parte hartzea kudeaketan eta egitura vertikalak, ba, ez dira aldo eruaten, ez? Orduan hori joan behar bai, bai poliki apurtzen, ez? Ja, jefe kontzeptu hori bai burutik kentzen, koordinatzaile edo beste kontzeptu batzuk sartzen. Zan nahi dut, parte hartzea bakarrik modulo aizlatu bat bezala lantzen bada, ba topoko zu oztopo asko eta traba asko legu guztietatik, ez? Baina ze aldatu nahi duzue adibidez, hobetzeko, ez dakit, bueno, lehiakorragoak izan, suposatzen dut, baina... Bai. Lehiakorragoak, bai, hori gaina esaten duzu, Montana Unibertsitate, hori ja probauta dagoela, eta, bueno, Applek eta Googlek eta erakusten duzu, ez? Bueno, handik datorren olatu bada, hori, justamente, ba, pertsonen burua edo martxan jartzea, gaina lehiakorragoa iten dagoela enpresa, ez? Ba, hori alde batetik, gure izakea kooperatiboa beste alde batetik gustatzen bada behitu, bi gauz horreik, ba, bueno, gustatu potentziala hobetzeko ba, oso ondisa dela, ez? Zenean da, jentea, lehen esan dan bezala bai, empoderatzea, jentearen burua martxan ipintzea, komunitate baten barruan, eta hortik, ba, sormena eta abar lantzea. Ordan, potentzialidadea oso ondia da, ez? Miren, ze garrantzi izan dezake gobernantzare du kolaboratzaile eta berritzaile bat sustatzea, gaur egungo munduan eta Gipuzkoa bezalako lurralde batean, zenolako aldaketa izan genezake? Bai. Bueno, nik Xabirren aurkezpenaren ondoren askoz gehiago ez daukat esateko, baina nik uste dut egia da gobernantzarekin gauza bat gertatu zaigu. Azken urteetan asko erabili den hitza da, batzutan oso modu abstraktoan eta beste batzutan esan bai, baina egin gabe, bai? Eta nik uste dut jendea pixka bat nekatzen hasita dagola. Baina pentsatu behar dugu adibidez gobernantzarekin oso lotuta dago erabakiak hartzeko geure buruari ematen diogun mekanismoa edo modua, bai? Orduan etorkizuna eraiki behar badugu, pentsatu behar dugu ze erabaki hartu behar ditugu etorkizun hori eraikitzeko eta erabaki horiek hartzeko garaian non gaude bakoitza eta ze konfiantzazko harreman ditugu eta ze botere joku daude hor batzutan ikusten ez direnak eta eragiten digutenak eta nork erabaki dezake zer eta proiektu guzti hauetan ere oso garrantzitsua da eta nik uste dut ba bueno gertatzen ari dena da geroz eta gehiago partekatzen dela edo erabaki gaitasuna edo gutxienik beste baten erabakietan eragiteko aukera, bai? Eta bueno, alde horretatik jarraitzen badegu, nik uste dut etorri daitekeen aldaketa oso handia dela. Astapenetan proiektu pilotoak eta ditugunean agian aldaketa txikiak dirudite, baino gobernantza modu hau elkarrekin erabakiak hartzeko modu hau, elkarren erabakietan eragiteko modua aldatzen badegu, etorkizunera nik uste dut aldaketa oso nabarmena izan daitekeela. Ainara, enpresekin, bai. Enpresetan gauza bera, apur bat hauek, osea batzuetan egoten gara, apur bat noiz ukiko dut artea berritzeko eta azkenean egin behar duguna da berrikuntza txikien bidez egiten da berrikuntza handia, eta txerto hori sartu behar dugu gure praktiketan eta gure egiteko moduetan. Eta gainera hori ez, apur bat Raulek esaten zuenaren harira, eske daukagu oso eszenario komplikatua, komplejoa, exigentea gure enpresendako eta identitate dune enpresak sortzen goazen neurrian eta esperimentatuz eta holako gauzak laguntzen dute, apur bat
enpresa solidoagoak egiten baita ere, ez? Eta orduan norabide horretan aldaketa txikietatik datoz aldaketak eta askotan ezin dira irauli batetik momentu batetik bestera, baina hor txerto hori sartu eta egiteko moduetan aldaketak eragitea oso estrategikoa da. Eta gauza bera gure marko zabalago honetan, esan jo testa batetik egun batetik bestera ez dira gauzak eraldatuko, bakoitza gure rola dauzkagu, baina mai baten bueltan jartzea, proiektu jakinen bueltan, bakoitzak jarri dezaken honenetik eta osagarritasun hori bilatzea, lehenengo pausua da eraikitzen hasteko eta bidea saia da eta bueno, ba daude hainbat oztopo bidean, baina uste dut hori dala, ez? Apur bat, bueno, ba berrikuntza txiki hoe dakartelako edo ekarriko dutelako aldaketa sakonago bat. Eta aurkitzen duzuen koska nagusia enpresekin harremanetan zein da? Bai, aldatu, baina zesaten dizuet. Segun ze proiektu mota, jartzen duzun martxa, baina nik esango nuke oroar badagoela, badagoela olako irekitasun interesante bat hori, ez? Ba esperimentatzeko, gauzak egiteko, uste dut elkar osagarritasun hori bilatzen dugun neurrian gainera, ba proiektu horiek eraginkorragoa direla eta norabide horretan aurra pausoak ematen gabiltzala. Egia enpresako da, parte sentitu behar zara, horrelako prozesua. Bai, egia da hori, horregatik esaten nizun, akurat batzutan unibertsitate akademia moduan ikusten da, eta akademia hor da, eta interesantea da, eta marko referentzialak behar ditugu, baina behar dugu hori, oso horpo lan egin, eta oso arazo realetan, sartu, eta bidea egin elkarrekin, zan edo horregatik, importantea da ze metodologia planteatzen ditugu, nola egiten dugun bide hori elkarrekin, eta noski, enpresako parte sentitu, hori bakarrik, enpresako personak ere, ba, ikerketa prozesu horietan, implementazio prozesu horietan, protagonista izanik eta hoiei bidea erraztuz, ez? Baina hortik abiatuta. Baina prozesu hauek bultzatzeko, osea, norberak ez du eroso sentitu behar, ba, dagoen erakundean edo enpresan, eta, bueno, ez dugu hitz egin, baina suposatzen dut lanbaldintza onak izatea ere garrantzitsua izan behar dela, ez bestela beti ongo gara pentsatzen, buf, nik aldudanean hemendik alde ingo dut. O sea, hori ere eguneratu beharko da, ez? Askotan hitz egiten ari gara komunikabideetan egune. Mm-hmm. Ba hori, soldatak igo behar direla, eta bar, o sea, benetan sentitzeko proiektu baten parte garela, ez? Nola ikusten duzu hau? Bueno, igual, atera egin naiz pixkat. Baina, ez dakite, fidelidadea eskaini behar dio zu proiektuari, ez? Zu barruan zauden proiektuari. Gure kasuan, ezin soldaten kontu ezalagoen. Tiren soldata jo, baina go berrin ginen. Horren kontu baina soldata kontu ez dela. Ezin jendien iritzia partekatze hori jende goren nahi du. Osa, jaren proiektu baten parte hartu nahi du. Horren parte hartzen dunean, gauza gotu joazte, eta go berez benefizioen parte bat langileentzako jarri behar da. Hori garbi gatu behar da, bere benefizioi parte bat beretzako dela. Baina importantien ez da diru, garbi simbolikoa izango nuke dela, baina asko da jendien proiektu baten parte hartzeuna jakin behar du. Osa, bere iritzia kontuan hartzen dela. Vale. Eguneko gauzetan, txikitatik, handi gaina. Bueno, ba, postutzen naz, alde horretatik. Ez, ba, proiektu bateko, zera, parte benetan sentitzeko, ba, elkarren artean tira egiteko, estiratzeko. Nik uste, eta gure proiektuan adibidez, harremantze eredu berri hori ez da enpresa baten barruan gertatzen, baizik erakunde artean, baina nik uste dut parte sentitze hori, ba bueno, guretzat oso garrantzitsua eta eztabaidak egon izan dira, eskualdeetan identifikatuta sentitzen gea bai edo ez, Gipuzkoak zer esan nahi du, sentitzen dugu Gipuzkoar garela, Gipuzkoa zerbait esanguratsua da guretzat, ze azken finean proiektua gehiago dago lurraldearen garapenera orientatuta, ez? Baina beti parte sentitze hori oso garrantzitsua da, balena aipatu da bezala. Implikazio horiek ez da egongo parte sentitzen az bazera. Enpresan parte, lurraldean parte, eta bar, ez? Gero adibidez, aste honetan entzun dut irratian, ez? Goizean, bueno, ba, etorkizuna eraiki, ZUB parte izan, baina gero, oza, jendeak entzuten du mezu hori, hau zeinentzat da? Bueno, azken batean, bai. Nik uste dute, oro har, Gipuzkoa bera lurraldea, gazteak, nagusiak, enterpresak, elkarteak, administrazio bera, ekintzaile izateko premian dagoela. Guk suertia daukagu, ba, Foru Aldundia halako gauzetan ekintzailea da, baina azken batean, nik uste dut, ulertu behar dugula berrikuntza, ekintzailetasuna, dala kirola bezala. Zenbat eta gehiago aritu, hobe da, hobetu egingo duzu. Zenbat eta kilometro gehiago ainiketan egin, ainiketan hobeto eta luzeago egingo duzu. Eta nik uste dut,
dagoen arazo bat izan daiteke pentsatzea norbera ezin daiteke leizan ekintzailea, eta hori gezurra da. Ni goratzen dut, nire osaba izan zen Fagurreko sortzailetariko bat. Ba, nire amaren abizena Fagor OR horrekin lotuta dago. Eta nire osaba, ni gaztea nintzela, etortzen zen Fagorreko batzar nagusietara eta egun urtero egiten zigun bizita. Eta gure osabak egiten zigun galderia zen, nik handai birkia badukat, Aitor, Mikel, noiz sortu behar duzue zuen enterpresa, ez? Zuen kooperatiba, zuen enterpresa. Nik osabari izan nion, baina eskuartean daukagunekin nahikua da. Eta ez da nahikua. Eta azken batean, lortu behar duguna da, pentsatzea, daukaguna, lortu duguna, orain artean, onaino iristeko ona dela, baina aurrera pauso bat eman behar dugula gu ere ekintzaile bihurtuaz. Eta ekintzailetasun hortarako ez dugula izan behar beldurrik. Tordan, etorkizuna eraikizek aukeria ematen du testu inguru mugatu batetan aurrera pauso hori emateko. Gero hortik aurrera, metodo izan ezkero, lana egiten jakin ezkero, eta etorkizuna eta gaur egungo lana nola uztartu jakin ezkero, bor, segurutik gauzak hobetu egingo dira, baina aurrera pauso oinarrizkoena da ausartu. Ausartu eta zerbait egiten hasi. Baina zu ekintzaile zara, baina ekintzaile ez den jentea nola engantzatu? Uste dut, klabe, interesante badala hori, eta uste dut behar dugula be, argita garbi egon behar dugu, inspiragarri izanan zaizkigun edo zelako esperintzei begira, eta mundu mailan gauz asko daude eta garrina gaur ukidugu, horren adierazgarri bat. Baina ustut, behar dugula gaitare, sinismen sendoago bat, garen horretan. Eta nazio artera jotzen dugunean, apur bat gurea ondo valorizatuz, eta guretik egin behar dugula hori, ez? Eta uste dut, horre ere badaukagula lana. Edo, seguramente, eragile bakoitza gure ikuspegia dauzkagu, hor badaukagu, saretze lan horretan, narratiba konpartituagoak behar ditugu, erronkak hor daude, baina egia da uste dut, falta zaigula hori askotan pasatzen zaigulako, unibertsitatetik jotzen dugunean kanpora eta beste esperientzia berritzaileen bila jotzen dugunean, edo batzutan igual kooperatibekin lanean dihar dugunean, euskal mugimendu kooperatiboaz, eta askotan itzultzen zaigun begira da, baina baduzu zuek bertan be, gizarte berrikuntza esperimentu oso interesanteak, eta lurralde moduan Gipuzkoa badauzka, ezaugarri interesanteak, eta horietan sakondu, ikertuz, ekintzailetasuna bada, ezaugarri horietako bat, eta badaukagul ehundura, komunitario sendo samar bat, seguramente nahiko genuke hori areagotzea, baina badaude elementu batzuk horietan ere uste dut badagokigula apur bat hori, ez? Gurea valorizatuz eta mundura irekita egonez, baina bai, horre ez da gaten zuten den. Horre gu ez gara bakarrak alako arazoak izaten, ez? Momentu honetan esate baterako estatu batuetan hango enterpresei esaten ari zaie pazientzia gabeko kapitalistak bihurtu direla. Bakarrik begiratzen dutela hemendik hiru hilabetera burtsan zen izango da euren egoeria eta gehien dela urte amaierako ondoriak zeintzuk izango diren, alegia galdu egin izan dutela etorkizunera begirako ikuspegi hori, ez? Gure enterpresetan eta administrazioan eta elkartetan ere uste dut antzerako gauza gertatzen dela. Zailtasuna daukagu gaur egungo eskuartean daukagun lana eta etorkizuna prestatzeko beharra. Behar hori hor dago. Eta hortan, estatu batuetan dagoeneko sasi izan dira halako metodoak sortu nahian garai baten izan zituzten gaitasunak berreskuratzeko asmoz. Eta horri deitu izan diote bi eskuz jaiotako enterpresa ero lanpresa ambidiestra. Alegia, begi bat, gaurko egunera begira gaitasuna daukaren enterpresa, baina era berean beste begi bat etorkizunara begira daukana. Zaten, guk hori, Gipuzkoan, hori egin berko genuke, alegia, gai izan berko geinake egunerakotasunean lan egiteko, baina nire osabak zion bezala etorkizunara prestatu. Hortan, metodoak daude, eta gero metodoaz gain praktika egon behar da. Guk gure kasuan praktika etorkizunaren eraikin bitartez nola egiten dugu, ba, 15 gazte, enterpresara eramanaz, proiektu berriak abiatzeko asmoarekin. Eta nork erabakiko du? Osa, badaukazue buruan, azkenean nork erabakiko duen?
zer erabaki? Ba, nork hartuko dituen erabakiak, ez? Bueno, ba, gizartean edo enpresetan edo, ze, claro, hau da. Bueno, ya era bate aldatzea, ez? Bai. Nik uste dut erabakiak denok hartuko ditugu, bakoitzak geureak. Nik uste dut zalantzan dagona da zemateraino hitz egingo dugu aurretik, ba, nik hartzen ditudanak berak dituen arazoetan ere laguntzera bideratuak egon daitezen. Horrek eskatzen du aurrez dialogo bat irekita duki, elkarren egoerak ulertu eta erabaki guztiak elkarrekin hartzea ez da gobernantza berria, baina bai elkar geroz eta gehiago ezagutu eta ulertzea konturatzeko gure erabaki bestengan eragina dutela eta orduan, bueno, erabaki egunero hartzen ditugun erabaki pila horiek geroz eta bateratuago eta norantza berdinean bultza dezaten, ez? Orduan, erabakiak denok. Nola, nik uste dut hor daukagula erronka. Nola hartuko ditugun, hartuko ditugu guztiok. Bai. Nuz horre, garrantzitsua dela denon partaidetza. Esaterako bukar, Jakiberri ero Euskal Janari lasterra sortzerako orduan, ni egon naiz, eta izan bazukaldarirekin, amar bazukaldarirekin, eta teorian, ni naiz ingenierua, ez? Eta zukaldaritzari buruz, ez daukat, zukaldari batek daukan eskarmentua, ero Baskulini Zenterreko irakasle daukaten eskarmentua, baina gertatzen dena da, zuk ikerkuntzan, ingenieritzan, egin izan dituzun landei esker jakintza badaukazula, harremanak izan dituzula beste aberritako jenderekin, eta hortak horrek ematen dizu halako oinarri bat, ez? Horren, zukaldari batekin azten zarenean hitz egiten Euskal Janari lasterra, ero fast food, osasungarriari buruz, eurak geratzen dira nolabete ba, mutu, ez? Etzaie ideiarik etortzen burura. Horren, berarekin izan dako solazian, nik aderazten nien ikerkuntzan, ero berrikuntzan daudela bi iturri nagusi. Bata da, mundu ezagututik konzeptuak hartu, eman dezagun ba, lehendik geneuzkan otorduak, ero errezetak, sortu izan diren ehundaka pintxo horiek berrerabiliz, ero euskal gastronomiarekin lotuta egon diren errezeta tradizionalak eta galdu egin izan zirenak, etorik berrekarri gaurkoratu, eraberritu, eguneratu. Eta hartan, horren bitartez lortu izan ditugu hainbat prototipo eta prototipo. Baina gero dago este mundu bat, eta da mundu ez ezaguna. Alegia, nik pintxo bat ikusten badut hori fast food, ero Euskal Janari lasterra bihurtu dezake dela, ondo dago, baina horrek izan dezaken ibilbidea mugatu izan daiteke kasu askotan. Hortan, gure entrepresei, gure ikerlariei, gure zukaldariei, horrek izaten duten arazo berezina da mundu ez ezaguna eksploratzeko metodoak izatea. Eta hortan, baina nire kasuan, nik erakusten badiet zukaldari horiek, mundu ez ezagun horiek nola eksploratu, burura etorreko zeizkie, nik ez dakidan gauzak. Eta jakintza, metodo eta prozedura eurak eskutan dauzkatenak iritsiko gara prototipo ero konzeptu berritzailetara. Bueno, lehen galdetu dudanean nork erabakitzen du, klar, administrazioa dirua jartzen ari da. Diru barik ere posible da bultzatzea? Guztiontzat galdera ja, zoritxarrez, bukatzen joan behar gara. Enpresa txiki batetik ez lagun laguntza behar da. Diru laguntza behar duzuen. Diru laguntza... Bai, aholkularitza hor daintzeko. Hori da. Gure kasa hile ezinezkoa. Eta noiz arte da, hau? Noiz arte beharko duzue aholkularitza? Gu algutzen... Behar duzuen erate, zuek erabakiko duzuen? Gu algutzen hile bukatu dugu. Hone ikaltua pare falta dugu, hile bukatu dugu. Ez da hit. Noiz bukatzen dan, ez da hit. Hori galdetu nion, baita guna hile, eta esantzen, ba, hau bukatzen da, bukatzen dani. Baina sistema behar, eskatzen du beti gehiago eta gehiago eta gehiago. Horren ez da hit. Noiz bukatzen, ez da hit. Baina funtsezkoa da, ezinbestekoa. Nik uste dudana da, nola bete esateko, ba, kaso honetan, etorkizuna eraiki zen bitartez, foru aldundiak jolasten duen lana, erogit, betetzen duen lana da, nola bete esateko venture capital sozial batena, ez? Alegia, berak badaki, diru apurren bat jarri ezkero, ideiak lantzeko, erosakontzeko,
etorkizunean sortuko direla jarduera berriak, portaera berriak, ez? Hortan, ze gertatzen da, ba hori gabe, venture capital publiko hori gabe, hainbat ekintza, hainbat proiektu, hainbat jarduera ez lirateske abian jarriko. Hortan, bere funtza betetzen du, hau da, hasiera baten diru apur bat jarriko du, bara, baina bere asmoa izango da, ben diru horrek egindako bere eragina sortutakoan, enterpresek, elkarteak, gizarteak berak, ba, sortutako jarduerretatik etekina, aberastasuna, ondarea sortzea. Baina hezkuntzan inbertitzen, bai? Osea, txiki-txikitatik umeek zea jarrera berritzailea eukidezaten, igual ez dakite zea, bueno, ba, finantziatu ba, generazio edo bueno, gure edadekoen zea generazioek bultzatzen ditugun proiektuak bai, baina hezkuntzan ere igual inbertitu beharra badago, ez? Bai, dena den ikuste dut, hezkuntzan ere etorkizunerako prestatu nahi baditugu, aritu behar dugu izaera esperimentaleko proiektu hauek garatzen, bai. Gero, eta nik uste dut puntu oso garrantzitsua dela, hemen ikasitakoa hezkuntzara nola eraman, behin baino gehiotan mai gainean eduki dugun gaia izan da, ez daukagu lotuta, eta nik uste dut oso gai garrantzitsua dela. Baina nik uste dut batak eluke besteak enduko, etorkizuna gazteak dira eta hezkuntza sisteman daude orain, baina bueno, nik uste dut haiei ere eskaini nahi dieguna berritzen joateko, ba, guri ere oraindik esperimentatzea tokatzen zaigula, ez? Eta ikasten jarraitzea beti. Eta finantziatzen jarraitzea erakunden aldetik bai, noiz arte? Bueno, nik uste dut eredu hauek gurean, alde batetik oso esperimentalak diren aldetik, ba, seguruenik arrisku hau beste norbaitek eluke hartuko, eta bigarna badago ba, bien publiko edo bueno, gu sortzen ari genena gobernantza berri bat edo sortzen badezu hori guztiona da, bai, eta seguruenik aktore pribatu batek edo ez dakit bere gain hartuko lukeen. Orduan, bueno, nik uste dut gero korresponsabilitatera bideratu behar da eta guztiok finantziatu behar dugu bakoitzak geure zatian, baina nik uste dut hasierako lidergo honetan baduela logika bat administrazio publikoak hartu duen indarrarekin lidergoa hartzeak. Bai. Uh-huh. Raúl? Bai. Eskolekin kontu zibili beharko bai. Geniakela. Raúl, ez du baspaldi entzun. Itxe momentu bat. Okay. Funtsezkoa izan da zuen kasuan, ebai, diru laguntza publikoa? Ez. Ez du, ez? Ez, enpresa txiki bat entzat igual, bai, izan leke handi bat entzat, bo, bueno, hortik etorri leken dirua beti da, beti etorten da ondo, eta baina esan gorot ez ditula gauzak asko aldatzen, baina bai ordez, nik uste dute emuten diona eta foru aldundia atzian eukitzea eta unibertsitateakin eta bar, bada garrantzia gaiari, garrantzia. Zela baite hemen egotia gaurre bai, proiektu honi emuten dio garrantzi bat. Ezkenean batzutan aitzaki bezala bai dator, holako proiektu handi baten eta instituzioak atzean dauzkanak eta hor barruan egotia, gure enpresen barruan bebai garrantzia emuteko proiektuari eta bitu, ba, foru aldunditik dator eta unibertsitate dago eta beste enpresa batzuk eta orduan gu bebai emuten diogu garrantzi bat, eta nire usat guretzat balio gehiago dako horrek igual diru laguntzak baino, diru laguntzak beti torten dira ondo, baina da, markua, bera, marku ontoan gaude, hau garrantzitsua da. Eta ze eskatu, ze ari zarete bilatzen orain, bale, markua bera garrantzitsua da, baina orain, hemendik aurrera, zer ze izango litzateke? Bueno, ba, hor jarraitzea, nik uste dute, azkenean multiplikatzea, ez, azkenean, leku batean ondo funtzionatzen bada proiektu piloto batek, ba beriela, ze hartuko dugu, tresna hori garatu arte ondiok faltasako, baina bueno, ba, beste gure taldeko beste enpresa batzuta errepikatu esperientzia hori eta joan biderkatzen. Ze, gure kasuan da parte hartzea kudeaketan. Hasi iran zan, jo, parte hartzea, bai, eta no, nahi dugu. A ber, zeinak hartuko parte? Ja hor, pertsona asko ikusten. Orduan hori dana sartu behar da antolakuntzan eta kudeaketa sisteman, osea txertatu in bidea hori eta azkenean da eraldaketa kulturala be bai. Orduan horrek denbora behar dago, orduan atzean marko hori indartsua baldin bada, ba guri bai, lagunduko zu. Bueno, zuek talde ederra daukazu, azkenean Mondragon taldea replikatzeko, bueno, patroi bat egia da zuk esan duzu,
Ainara, kasu bakoitza berezia dela. Bai, eta erantzune zure galderari, ba, nahiko nuke esan, ba, ez dugula behar, dirurik ikerkuntzarako, baina bai, osea, zoritxarrez, eta uste dute ikerkuntzak bi elementu behar dituela, eta behar duela babesa, eta babesa askotan konkretatzen da, ez, ba, finantzazio publikoaren bidez, eta oso importantea da, ezagutzaren garapenerako, oso fundamentala eta vitala, behintzat Mondragon Unibertsitatetik hori esan dezaket, agian beste unibertsitate batzuen egoera bestelakoa da, baina uste dut behar dela, babes hori, egia da, aldi berean, unibertsitateo konpromiso hartu behar dugula, ba, benetan, lehen esaten nuena, ez, apur bat benetako desafio eta erronka realei erantzunak bilatzeko bokazioa, eta ez gabizela abstraktuan, baizik eta gabizela oso lotuta, ez, lurraldeak dituen erronkekin. Eta beste gauza bat esango neuke, babesaz aparte uste dut iraunkortasuna behar dela. Ze batzutan pasatzen da, ezta, ba, apur bat legealdiak inkluso gainditzen dituen estrategia garatu beharko genituzkela. Lerroak finkatzen ditugunean, ikerkuntza, garapenak, denbora behar du, eta horretarako, claro, konsenso maila handia behar da, eragile politiko ezberdinen artean, lerroie zeintzu diren eta iraunkortasun minimo batekin, ba, hoiek finantzatu alizateko, baina batzutan hori, ez, pasatzen garelako gauza finantzatetik bestera eta horre ere egonkortasuna importantea da ikerkuntzak behar duen denbora eta iraunkortasun hori, ba, bermatu alizateko eta usteot, bueno, pues edozein herrialdek, ez, behar duela inbertsioa egitea norabide horretan, eta bai, ba, ekonomikoa be tartean dago, noski ez da gauza bakarra, baina bai. Eta konpromisoa igual legealdi batera bakarrik ez mugatzea, ez? Ba, egia da horrek bezkatzen dauna da hori, ba, konsenso maila handia eragile politiko ezberdinen artean, eta legealdietatik legealdietara, ba, hori ez iraunkortasun bat bermatzea, eta baina norabide horretan uste dut, bai, lan egin beharko litzatela, bai. Ez, bueno, nike... Eskolari buruz galderia egin duzunean, kontu zibili behar garela, ze gaur egon gure eskolei eta gure irakaslei asko eskatzen dugu. Etorkinen integrazioa, euskararen transmisioa, formakuntza orokorra, gero gaineroin iraganean izan dugun bortizkeriaren lekukotasuna bertara eraman dugu. Oztuan, kauni guztiak daukaten arduria nahiko handia dela besterik gabe beste ardura bat alegia ba, berrikuntzarena, etorkizunaren ekintzailetasuna talako zerak euren bizkarren gainizteko garrantzitsua izan daiteke, bueno, honen jabetun izan daitezela, baina lehen Xabirrek aipatu izan du ba, nola gaur egun administrazioak daukan erronka handi bat dela komunikazioan, ez? Zane, zertatzen da, ba, komunikazioan dauen lehiarekin, ez, jendearen arreta lortze aldera, badau kriston lehiaketa, ez. Etorkizuna eraikiz eta berrikuntza daukanan lehia handi bat, jendearen gana nola iritsi ba, eman izan diren ereduiekin, nola iritsi egiten ari garen proiektu hauekin, ez. Hortan, egia da, ba, agian eskoletan utzi beharrean ardura hori, bai, tajutu beharko litzatekeela, erogekitu beharko litzatekeela komunikazio estrategia hon bat, ba, egiten ari diren proiektu hauek, lekukotasun, eredu hoiek, ezagunak izan daitezen. Gu jakin badakigu, Euskal Seme eta Labei gauzak ondo adierazi ezkero, eredu hoiek jarrituko dituela. Zaterako, garai baten, ba, estatu mailan, FQM mailako erabilpena handiena, Euskadin izan, kalidadeko sistemen erabilpen handiena, hemen zen osakidetzak daukan minbizareko azterketa ero jarraipena, ba, estatu osatik handiena da, eta Europan ere handietarikoena da. Ordan, dut, euskal enterpresei, euskal semea labi, erakusten bazaie, etorkizunea prestatu egin behar dela, berrikuntza garrantzitsua dela, berrikuntza hortan denok izan behar direla parteide, eta gainera, zenbat eta gehiago aritu, hobeto arituko zarela eta metodo izan ezkero gainera gauzak hobe joango direla, hori ondo ezagutzea eman ezkero aurrera pauso nabarmena egingo genukela. Bueno, herri proiektua da, egon gintezke hemen orduak eta orduak berbetan eta gai gehiago ateraz, baina ja ordu biak eta piko dira eta joan behar dugu bazkaltzea. Eskerrik asko guztioi Aitor, Miren, Ainara, Raul eta Josu, zuen ekarpenengatik. Ez dakitolan brevemente zeo zer esan beharko genuken aztu egin zaidalako, niri aipatzea, edo... Bazkaltzeko ordua badala ja, eta eskertuko dugu. Bueno, eskerrik asko, bazen mila esker guztioi.
asko.